hasieran, apur bat testuingurua emoteko, berdinzarean baitan jorratzen ari garen dokumentuaren lanketa erabiliko dugu, apur bat honi guzti hori testuingurua edo marko edo esparru komuna ezartzeko puntu horretan. Jarraian entzungo ditugu udal desberdinetan abian dituzten prebentzioaren inguruko proiektu berriztatzaileak edo apur bat aurreratuak edo nahi dozuen bezala. Gurekin izan dengo ditugu bai Gasteiz, Azpeitzi eta Basauri, gaurkoan hemen hartu gaituzten basauritarrak ere izango ditugu mai honetan euren esperientziak eta euren proiektuen berri emoten eta gurekin partekatzen. Atzeen alditxo bat egingo dugu eta ondoren lantaldetxoetan arituko gara eta kontraste eta ekarpen espazio hori sortuko dugu gure artean eta olain zauzenentzako ere aurre ikusi dugu posible izango dela taldetxo bat sortzea zuekin. Bai? Ordan atzeen aldearen ondoren barrirore konektatu zaitezkete eta egingo dugu zuekin batera taldetxo bat. Bale? Nik begiratzen dutena. Bale, apur bat kontu guztioneri testuingurua ematearren, zuetako batzuk jakingo duzue gurekin egon zaretelako hasieratik, prebentzio dokumentu honen lanketa 2021-2022an hasi ginela, momentu hartan sortzen izan genuen lagun prozesu honetan, eta gure lehenengoko asmoa izan zen prebentzioaren inguruan egindako lanketa guztia eta bereziki udaletan abiatutako proiektu, programa eta plan guztiek oinarri hartuta, hortik ateratako ikasketak nolabait alkarrekin partekatu eta hortik aurrera prebentzioa egiteko irizpideak bateratzea. Hori izan zen apur bat gure helburua hasiera horretan. Horretarako pentsatu genuen sortu genezakela halako oinarrizko edo irizpideen dokumentu bat eta momentu hartan deitu genion prebentzioaren inguruko posizionamendu dokumentua. Horretan hasi ginen eta indarkeria batzordeak hartu zuen momentu hartan enkargu hau eta 2 urtetan ia aritu ginen kontu honegaz bueltaka. Hasiera baten gai erreza eta nahiko sakonduta daukagun eremu bezala hartu genuen, baina lanaren ekinean ikusi genuen, zeuzkala bere komplikazioak, terminologiak berak ematen zituen jarraibide desberdinak, sentsibilizazioa, detekzioa, erreparazioa, horrek kontzeptuak batera hartzen genituen, batzutan desberdintasunak oso argi ez ziren ikusten batetik bestera, legeak ere eta lege barriak edo barrituak sartzen zituen horretan ere zenbait irizpide, eta guzti hori aintzat hartuta, saiakera egin genuen. Dokumentuak izan ditu dagoeneko ez dakizen bat bertsio, 4-5 bat seguruenik, eta oraindik ez dago sasoian, horrela ikusten dugu. Baina momentu aproposa iruditu zaigu hauxe, zuekin indarkeria batzordean zaudetenekin haratago, hau da besteekin ere, dokumentuaren lanketa hori zuekin partekatu, eta dagoen momentu honetan, eta gure aurkikuntzak eta gure zalantzak ere guztiokin partekatzeko momentu aproposa iruditu zaigu, dokumentuarekin aurrera jarraitu alizateko. Prebentzioarekin lan egiten hasi ginenean, horregon zen eten alditxo bat, beste pare bat urtetan gelditu genuen lanketa hau, ekin geniolako 3. Akordioak ekartzen zituen barrikuntzak eta tokiko protokoloen eguneratze behar horrek, pare bat urtetan horretan aritu izan gara, eta ordan eten alditxo bat egin genion prebentzioari, eta atzera aurten berreskuratu dugu lanketa hori, eta jorratzen ari gara. Naiz eta
denbora luzeko ibilbidea izan duen, bueno, horra egon dira geldiuneak, gorak eta berak, bale? Bueno, guzti honegaz, gure gaurko asmoa bazen ere, adituren batekin, bueno, halako testu inguru emateko itzalitzo bat eukitzea eta bar. Ez dugu lortu, horrela aitortu behar dizuegu, ez dugu lortu, saiatu gara hainbat adituekin kontaktatzen, baina ez da bola derreza justu eta indarkerian inguruko kontuetarako. Hortaz, gure esperientziaz baliatuko gara gaurkoan eta gure lanketa izango dugu oinarri guzti honi, bueno, abia puntua emateko. Beste barik ekingo diogu orduan lehenengo puntu horreri eta aurkeztuko dizuegu lantzen aritu garen dokumentu horren emaintza behin-behinekoa dala jakinda, nahi dut izan, ez dugu aurkezten dokumentua amaitu bat bezala, baizik eta prozesuan daukagun dokumentu bat bezala. Horretarako eskatuko diot Mireni hona gora etortzeko, eta apur bat alkarrekin ikus dezakegu hau. Egunon. Bai. Bale, lasai. No, egunon. Egunon. Eukenek esan dabe moduan ikusten joango gara dokumentua, ze egoeretan dagoen, jakinda oraindik horren dagoela. Horre 2022an egin dugun lana, indarkeria matxistaren lantaldearen barruan, ibili gara bilera bi egin ditugu, bata maiatzean Gasteizen, batu ginen, eta bestea Donostin, ontxe irailaren amaieran egin genuen bilera, eta bertan joan gara dokumentu hartu, eta ekarpenak egiten, eta bueno, egokitzen, hobetzen, hasiera baten egin zanetipe lege aldaketa egonda, eta hori bekontuan izaten, da egokitzen, batez be. Egokituta gero, junga gara ekarpenak egiten, da ekarpenak jasotzen. Eta prozesu, momentu horretan gaude, ez da, Eukenek esan dabe moduan ez da dokumentu itxia, ekarpenak jasotzeko, lantzen jarraituko dugu, eta gaurko berdin trukea be horretarako erabili nahi dugu. Zuen artean be beste esperientzia batzuk ikusita, batez be, eta gero partaideen ekarpenei esker, jarraitzeko dokumentu hori ikusten, eta bueno, horrek eukiko du gero jarraipena, emakunderen ekarpena pegongo dira, eta bueno, badanon artean, aldanik eta dokumentu borobilena lortzeko, hori izango zen helburua. Orduan, esan da moduan, indarkeria matxistaren lantaldearen barruan egin diogu egokitze hori, egiten gabiltza, eta bertan parte hartu dabet, hori beha aipatzekoa da, Gasteiz, Donostia, Eibar, Ermua, Basauri, Azkoitia, Arabako eta Arabako lautadako kuadrilla. Horrek egon dire 2025ko bileretan parte hartzen eta aportatzen dokumentuari. Baita be, komentatu dugun moduan, berdintasunareko legea, daukagu horre legegintzako dekretu bidez bat egin dabena, eta berdintasun legeak ekarri dabe marko berria, horrek esaten duena eta horrek ezartzen duena ere, horretara ere egokitu dugu dokumentua. Izan behar da moduan, hori dalako gure ardatza edo gure oinarria. Dokumentu horretan oinarritzen dalako, berdintasunerako legean. Udalak, agertzen dire legean, prebentzioaren eragile aktibo moduan, eta bueno, horretan ere nahi izan dugu sendotu, bueno, izan ere berdinzarea udalen sarea da, orduan legeak berak aipatzen du udalak prebentzioaren eragile aktibo direla, eta bueno, eragile aktibo moduan gabiltza dokumentu hori lantzen. Eta prebentzioa bera, legeak esaten dau, prebentzio bera egiturazko izaera duela eta ardura publikoa behar dela bera gauzatzen, bera zertzen. Hori testu ingurut oinarri juridiko moduan. Erreferentzia juridiko nagusia, komentatu dugu moduan, erkidegoan berdintasunareko legea da, bertan agertzen dalako, prebentzioa egiturazkoa dela, zeharkakoa izan behar dela eta iraunkorra. Ekintza puntualak eta hor daude, baina
legea berak esaten du zelan izan behar dan, ez? Berdintasun politika publikoak prebentzioari buruzkoak. Estatuko legeak, ero erreferentzia juridikoa kontuan izan ditugunak, lege organikoa bat 2004koa, babes eta sensibilizazio neurri integralak agertzen direlako bertan, hori lopibi, 21ko legia, bertan agertzen dalako adingabei begira prebentzioa eta zelako protokoloak egon behar diren, da hori ere oso importantea da prebentzioaren barruan, honek gero lurralde bakoitzak bere egokitzapena egin dio aldundiena dalako eskumena hori garatzeko, hori garatuta dago lurralde bakoitzean, eta protokolua daude esate baterako kirol protokoluak, zelan zaindu behar diren, aisialdiako taldetan bebai, horrek antecedentes da monitoreak eta izan behar dutenak, eta hori garatute dago gero lurralde bakoitzean. Baina, kontuan izan behar duzu prebentzioa lantzeko orduan, da kontuan izan dugu lege hori ere. Eta gero, askatasun sexuala bermatzeko legean, hor estadukoan, 22koan, hori ere kontuan izan dugu, horbe agertzen dalako atal handi bat, indarkeria sexualaren prebentzioa zelakoa izan behar da. Da Europa mailan Istanbulgo hitzarmena daukagu, eta hori da nazioarteko referentera, bertan agertzen dilako estandarrak prebentzioan eta giza eskubideetan zelan jokatu behar den. Horrek izango ziren erreferentzia juridiko nagusiak. Gero, aipatu baita be, berdinsarearen ibilbidea zein izan dan, olako dokumentuak lantzeko orduan, 2006an, tokiko protokoloen gida gauzatu zen, udalarteko koordinazioa indartzeko, 13an jarduketa publikoen gomendioak publikatu ziren, bertan konpromiso politiko eta instituzionala hori gauzatzen be laguntzeko, eta 20an erreparazioaren gida publikatu zen, eta bertan ikuspegi integralarekin eta erakunden artekoa esan batez ere. Dokumentu hau ikusiko dugu gero zeitxura eman, jarraituko du bere ibilbidea eta ikusiko dugu zeitxura eman, baina bai nahi duela gitxienez tresna bat izan udalentzat euren prebentzioaren inguruko politika publikoak gobernatzeko, antolatzeko orduan. Orduan, lehenengo partian horrek esan da gero, jarraitzen dabilena da dokumentuak bera daukan eskema. Eskema bera da, eta eskema bera jarraitzen. Gero, bertan agertzen dira oinarri kontzeptualak, desberdintasuna eta indarkeria, eta hemen daukagun publikoarekin, hemen, eta online daukagun publikak hau badakigu. Honek gauzo, baina, agertu behar dira, kontzeptuak zehaztu behar direlako. Bertan agertzen dira, zelan ez, desberdintasun agiturazkoa dela, eta indarkeria matxistaren oinarria, indarkeria tresna soziala da, emakumeen bizitzaren kontrola du helburu. Eta ez da nian kontrolatzen, zigortzeko. Emakumeen alduntzeak erreakzio eta forma berriak sortzen ditu, horrek ere aipatzen dira, indarkeria digitala, simbolikoak, instituzionalak, legian bertan, beti ere kontuan izan da, legian bertan agertzen dana, ezartzen dana. Da gero, prebentzioak, arrisku bereziko uniak identifikatu behar ditu, komunitate kontzientziak eraiki behar ditu, diskurtso matxisten aurrean, hau ere behin eta berriro lantaldean beti agertzen zen zelako importante esan, sare komunitarioetan ere parte hartzia, soziokomunitarioetan eta parte hartzia bertan ere prebentzioa lantzen dalako, eta gunei dugu prebentzio hor ardatzean egon, indarkeria matxistaren kontrako prebentzioa ere eta zelako importantea olako guneetan parte hartzia. Horregon ziren adibide batzu gainera eta da oso interesgarriak eta horrek ere jaso gero adibidetan ikusiko ditugu. Hori ere oso importantea delako. Eta indarkeria egiten duenaren erantzukizuna dela. Naiz eta batzutan guzurra dirudi telebizioa biztutzen duzunean, baina horrela da, indarkeria egiten duenaren erantzukizuna da eta hor jarri behar dugu fokua, eta ez emakumeak salatu duen edo ez duen salatu. Lidergoa, berdintasun arloaren lidergoa, berdintasun legeak berak esaten du, 54 artikuluan, prebentzio politikak berdintasun politiketan txertatu behar direla, indarkeria matxistaren kontrako politika guztiak txertatu behar dire berdintasun unitatean, baina prebentzioa bebai. Eta gero bertan lidergoa eta sailen arteko koordinazioa berdintasun sailen esku dagoela,
Da estrategia nagusia, honek ere ezagutzen ditugu, ekintza positiboa, prebentzioaren ikuspegia transversala, zeharkotasuna landu behar da, eta gero jakina babes politiko instituzionala behar dute gainerako berdintasun politika publikoekin batera. Prebentzioa beti beste urrengo atalean lantzen dana dokumentuan prebentzioa bera ardatz, politiken ardatz, eta egitura izaerako esku hartze iraunkorra behar da izan eta ez ekintza isolatuak. 3 maila daude prebentzioa lantzeko orduan, lehen mailako prebentzioa izango zen indarkeria gertatzea saihestea, hori ekiditzea, hori izango zen lehen mailako esku hartzea, esan dezagun prebentzioan. 2. mailakoa seinale goiztiarrak antzeman, hau de detekzioa, da batzutan detekzioa detektatzeko prestakuntza behar dugu, batera joaten dira prestakuntza eta detekzioa. Da 3. maila ez errepikatzea. Errepikatzea saihestea eta erreparazioa bermatzea. 3 mailak landu behar ditugu prebentzio politiketan. Gero jungo gara ja dokumentua bera bedoa generaletik, orokorretik eta gero ja aterrizatzen joaten da zehatzera, egoera zehatzetara. Olako logika jarraitu nahi izan dugu dokumentuan. Eta legean bertan agertzen da moduan, zertzu landu behar diren prebentzio horretan, adibideak jartzen ditu, 56. artikuluan, hemen ez dugu jarri, artikulu bakoitza aipatu egin ditugu, baina gero dokumentuan jarri egiten ditugu, horre direlako gure oinarriak, gure jarraibideen oinarri berdintasunerako legia dalako. Da horra agertzen dire eskidetza, gizonen eraldaketa eta emakumeen alduntzea, legian bertan agertzen da moduan, landu beharrekoak. Da zelan ez, intersekzionalitatea, hor egon behar da, printzipio moduan, prebentzioaren printzipio moduan, ardatzan hitza kontuan hartzeko, adina, jatorria, klasea, orientazioa, desgaitasuna, da tokiko giltzarri moduan, horbe lanketan ebili ginean atera ziren, dokumentuan zeudinez gain, agertzen ziren hor intersekzionalitatea aplikatuta emakume gehiago, anistasun horren barruan, eta agertu ziren zate baterako emakume hijitoak, ikusgarri egiteko eta erreferente positiboak izateko. Gero desgaitasun fisiko eta intelektuala duten emakumeak ere, ze batzutan ezai sinisten, ez da kontuan hartzen euren testigantza bez batzutan. Orduan hori ere, lantaldetan ere landu eta dokumentura ekarri dugu, emakume migratuak, hor bitartekaritza kulturala beharko eta eskubideak bermatu behar dira. Eta lehen komentatu dudan moduan, adibide moduan, osasun eta komunitate foruak horretako sortzea edo daudenetan parte hartzea, mezuak eta jarduerak egokitzeko, prebentzioaren ingurukoak. Urrengo atala, esku hartze instituzionalaren printzipio gidariak. Zeintzuk izan behar diren, giza eskubidean errespetua eta ikuspegi feministarekin, koordinazio instituzionala eta kontu ematea, egiten denaren kontu eman behar da gero, ikuspegi sistemikoa izatea, integrala eta intersekzionala, gero aurren eta nerabeen interes gorena, beti, eta maila guztietako koordinazioa eta parte hartze soziala. Printzipio gidari moduan, zelakoa izan behar dan, prebentzioaren esku hartze instituzionala. Urrengo atalean landu dugu prebentzio mailak eta tokiko ekintzak adibideekin, hor daude 3 mailak, lehen aipatutakoak, lehenengo mailan, hori indarkeria gertatzea saiesteko lehen maila horretan, adibide moduan eskidetza, hirigintza feminista eta kanpainak, horren inguruko kanpainak egongo ziren. Hemen labur-labur aipatuta daude, baina dokumentuan gero zehaztu egiten dira. Ze horren konpilazio bat ere egin nahi dugulako, hori interesgarria dalako. Dano gero esku artean dugunean dokumentua jakiteko, ez? Bakotxazetan da bilan, hori bai jaso eta da aprobetxatzeko zentzunik eta honenian. Beste batzuk egiten daudena, gurera, bakotxak berera, eramateko. Eta 2. mailako prebentzioan, arriskuak goiz hauteman, horretarako, detekzio horretarako, polizia eta zerbitzu sozialen prestakuntza eta toki protokoloak adibide moduan. Izango ziren, baina prestakuntzan oinarrituta be bai. Ze detektatzeko, lehen esan dugu, jakin behar dugu,
zer daukagun aurrekaldian, edo zer izan dezakegun. Ez badakigu, gaitza ezer detektatzea. Da hirugarren mailan, errepikatzea saiesteko eta erreparaziorako hor bai izango zala bai aholkularitza izan, laguntza eta emakumeen sareak ere oso importantea dira. Batez ere erreparazioari begira, ekintzak eta prestatzeko orduan. Bai. Eta azken zatia, dokumentuaren azken zatian, proposamenak, tokiko ekintzarako proposamenak, hemen batzuk jaso ditugu, proposamenak, honek lantaldeetan ere agertu dira, bertan lehen mailan esate baterako kanpainak iraunkorrak izatea eta mezu feministak jaietan eta kulturan. Hori asko landu izan dana da unitateetatik. Berdintasuna, indarkeria matxistaren prebentzioa jaietan esate baterako beldur bariken bitartez, edo bertan jartzen dugun batzutan zaila dela, komentatzen genuen ere, prebentzioa eta arreta. Noiz hasten da bat, noiz hasten da bestea. Ze batera doazelako. Zu prebentziorako gune batzu jartzen dituzu, baina gero bertan etortzen zaizu neskaren bat, eraso bat jaso duena. Orduan, hor arreta bat hasten da, hor prebentziotatik arretara pasatzen gara. Orduan batzutan zaila da ezberdintzata hori jarraipen edo kontinun hori ere kontuan izatea, hori bain eta barriro atera da lantaldean, batzutan batera doa zela. Uste gero adibideak ikusten ditugunean hori agertuko dela, zer dan prebentzioa, zer dan arreta, gehienetan batera doa zelako, edo batera hojan beharko zirelako, bentsa detektatute aktuatzeko, esku hartzeko momentuan. Hor jaietako espazio seguruak eta arazoen prebentziorako guneak, arretarekin lotuta, gero hirigintza inklusiboa eta mugikortasun segurua, olako adibideak ere atera ziren. Gero jaiei begira espazio seguruak eta gero jaietako programazioa bera ere, prebentibua izateko. Hor beta gero zema kostatzen dan, beraiek ere, beste arluak ere eure egitea, beraiena egitea prebentzioa. Beti batzutan izaten zuten. Bai, aurrekontua, eurak ordaintzen dute, espazioak, ero doana dalakua, ero programaziokoak, baina gero gauzatzeko eta kalitate minimo batekin gauzatzeko batez ere, hor geuk sartu, berdintasuna sartu behar da. Ze bestelan, naiz eta beraiek ordaindu, ez dalako egoten bermatuta, ikuspegi feminista hori interbentzioan. Bigarren mailako prebentzioaren barruan, prestakuntza eta erakunden arteko koordinazioa, horren proposamenak, eta hirugarren mailakoa, aholkularitza integrala eta erreparazio komunitarioa, eta emakumeen eta talde feministen sareak indartzea. Da hor sartuko ziren bebai adibide moduan jabekuntza edo alduntze eskola guztiak sartuko ziren. Honek orokorrian ipinite adibideak, baina gehiago jasotzeko aukera egongo zen ondino egite prozesu horretan. Da gero, zeharkako neurriak, honek izango ziren, tokiko adibideetan ikusi ditugu adibideak, eta gero zeharka, ze hau ere interesgarria eta ezinbestekoa. Ze berdintasun unina, komentatu egiten zen gainera, berdintasun zerbitzuetatik ezin dira egon prebentzioaren zeharkotasunaren ardura hartzen. Koordinazioa bai, baina gero arlo bakoitza gauzatu behar du berian, ze bestelan ez dalako jasangarria. Ezin da berdintasun teknikaria arlo guztietako ekintza guztiak gauzatzen ibili. Orduan bai, koordinatu bai, beti, lagundu bai beti, baina bestelan ez da egiten lana jasangarria gainerako arloen ekintzak berdintasunetik garatzen badira. Hori izango zen, da hori behin eta berriro ere atera zen lantaldian. Orduan zeharkako neurriak eta ondorioak, prebentzioa udal plan guztietan txertatzea, hor berdintasuna, hor bazeuden arlo batzuk, eremu batzuk argite garbi ikusten zirenak, berdintasuna, gazteria, hirigintza, osasuna, hezkuntza, kirola, gero lehen komentatu dugun legiak berak, 47-48 artikuluetan esaten du, kirol eta aisialdi eremuko protokoluak behar direla, egon badaude, eta horrek ere kontuan hartzia. Aurrekontu bereziak eta ebaluazio parte hartzailea, arlo bakoitzak izan behar du aurrekontu bereziak genero ikuspegia hemen kasuan prebentzioa lantzeko, bere arloan da berak garatu behar du. Berdintasunaren laguntzarekin, koordinazioarekin beti, baina ardura arlo bakoitzarena da.
eta gero emakume eta elkarte feministekin arekin parte hartze zuzena izatia. Hori zeharkako neurri eta ondorio moduan. Dau, izango zen, orain arte bentsat, labur-labur esan da, dokumentua zetan dagoen, holan eskema moduan. Vale. Dokumentuaren gainean komentariorik, galderarik, zalantzarik, ekarpenik, bai dago... Online daudenak edo. Baita. Kenduko dago igual aurkezpena. Kaixo, online zabiltzatenak ere... Ni gauzatxo bat, naroa, baina murgetik. Arreta dituit, errepikapena saiestu edo hirugarren prebentzio moldean ez agertzea instituzioak berak. Instituzioak edo instituzio barruetan egin behar den lana. Hau da, errepikapena saihesteari begira bai, protokoloak ondo funtzionatzea beharrezkoa da, indarkeri instituzionala eman ez dadin, formakuntza eukitzea jenteak, bizkat, bigarrenean errepikatzen ziren gauza horiek, ez dakiz zergatik ez dituzuen jarri, hirugarrena igual logika ez dute oso ondo ulertu, baina bizkan faltan bota dute begirada ikusten nolako zegoela jarrita emakume biktimarengan sarean, baina falta zela pixka talde instituzionalean. Bai. Bale, kondutan hartzekoa. Bai. Mila esker. Bai. Ez bigarrenian jarri dugulako, nik uste duz dugula jarri hirugarrian, baina konforme, guztiz konforme, bai. Hirugarrenian behartu behar da. Bale. Mila esker, Naroa. Ben, animo, besteren batek badauka zalantzarik edo keskarik, izan daiteke parlamentuetan eta egiten da, legebiltzarretan egiten da, enmienda parzial edo total, izan daiteke, dokumentuaren planteamenduari berari ere ekarpenak egin dizazkiokegu. Vale, konponduko dugu. Bueno, berdin di, ez da entzuten. Ez da entzuten. Vale, zein presioa, osea, lanketa honetan ibili ezaretenak, zein presioa hartzen diozue dokumentuari, holan, egin dugun aurkezpen honetan, hasierako inpresioak ez badaria be? Vale, galdetzen nuenea zein presio egin dizuen dokumentuaren, bueno, eskema edo laburbildu eta esplikatu dugun aurkezpena. Gauza ezagunak, gauza barriak, laguntzen dago egiten dozuen lana ordenatzen, zentzua moten, argitzen ditu kontuak. Zan ikusten duzue? Egia justo mire bego bidatu duzian gure esperientzia kontatzea. Zalantza... Bai. Entzuteko. Ez que bestak ez da entzuten beste. Bai, bale. Ez, niri gustatu zaidala egitura, iala Mirene gonbidatu nindunan azpeitiko esperientzia kontatzera eta pixkat prebentziotik eta ikusunanean egitarauan lehenengo landutako dokumentua aurkeztuko zala, eta ez nekin oso ondo prebentzioa, baina nundik kolektibo bati konkretua zan edo orokorra edo ze ikuspegitatik landuko zan, ez nekin oso ondo nundik enkajatu, baina bueno, entzuten nengola, iruditu zain nahiko kompletoa bezala dala eta prebentzio politika oron aterki moduko bat bentsat eskintzen dula. Vale. Beste iritzirik?
berrikuntzaren bat edo ekarpenen bat egiten dau, zuek orain abian daukazu esan programak, ekintzak edo jardunbideetan? Erantzuneza, esan nahi dau ez? Ez dagoela ez barri. Vale. Bueno, hasiera baten impresioa zari gara momentu honetan, bai. Dokumentua irakurri barik, Itzanon, Ordenatze ariketa. Uste biztuta dagoela, berez. Ordenatze ariketa bada eta garrantzitsua da alde horretatik. Baina, claro, dokumentua irakurri gabe eta hola bote prontoan zaila da iritzia bat ematea. Irakurri beharko nuke. Beste iritzirik? Barkatu, gauzatxo bat, aurkeztu zuen buruan, akaso bat ematen gongo da igual barria dana edo? Araitz Palacio, Santurtziko udaletik. Nik uste dut, Mireneke aurkeztutakoa lagunduko digula nolabaiteko 2022an onartutako dekretu berri horren garapen teorikoari. Eta gero guk jarri behar dugula praktikan, ez dakit ondo azaldu nahi zen. 2022ko lege horrek ematen digu marko teorikoa eta bete behar duguna, eta horrek, eta honek lagundiko gaituela nolabait teoria hori praktikara eramaten. Nik uste dut izan daitekela, 2020ko gida hori niretzako oso ona da, askotan hartzen dut eta birpasatzen dut, naiz eta oraindik Santurtzin horrelako politikak garatu ez ditugun. Erreparaziokoa dinozu? Ez. Azkena. Orduan, nik uste dut pauso handi bat izango dela 2020ko gida horretatik, 2022ko legea ez izanik, 2022ko legea praktikara eramatera. Ikusiko dugu. Eskerrik asko, Miren. Vale. Claro. Bueno, baina irizpide bezala lagungarria da ere bai, enfoke hori izan beharko lukela, ez? Bai. Ez dakit oraindik eskuartean daukagun dokumentuak hori funtzio hori betetzen duen, baina bete beharko lukela edo nola ere. Vale. Hori lantaldean bertan ere ateratzen zen, Aurrera. Bai, ateratzen zen behar hori dokumentu baten denpora bat hartzeko, bai, ze batzutan lanian ez dugu astirik izaten hausnarketa bat egiteko zelakoak izan behar ziren. Arretaren inguruan agian protokoloen bidez eta landuago daukagu, baina bai ikuste zen prebentzioa egiten genuela gehienetan, egiten zala bizka sobre la marcha moduan, ez? Hor batez be gazteekin, batez be jaietan, batez be beldur barik, baina gauza antolatu beharra zegoela, hausnartu beharra eta antolatu beharra. Eta gero konpartidu beharra egiten dana, beti berdintzarian egiten da moduan. Udalei gune hori ere jarri, euren esperientziak konpartitzeko. Eta komentatu dozuna Araitz hori, behin eta barriro atera zen Joselak ondo, momentu bat hartzia, dokumentu baten inguruan, horri antolatzeko gero, batez begero aterrizatzeko, baina laguntzeko planifikazio horretan, eta egiten gero, egon zan bebai, gero zer izango da plan bat egin beharko dugu, prebentzioari buruzko plana, hori ere lantzen ebili ginen, bakoitza jakingo du gero, nun txartatu, lanketa hau. Programa baten moduan, plan baten moduan, edo estrategia baten moduan. Hori ja bakotxak, berean, bere tokian jakingo du zelan txartatu. Baina bentsat izatia dokumentu bat, hausnarketa horren ondorio dana. Eta gaine ondorio aterrizatua. Hori be importantia da, eta adibideekin. Batzutan horre biltzen gara mundua deskubritzen, deskubrituta daukagunean, da hori pena bada, ez? Da beste da padabil, aprobetxatu zentzunik onenian, da horretarako gune ere izan da lantaldia. Horretan ere, aprobetxatuz
apur bat erreparazioarekin alderatuz, eta erreparazioan egin genuen lanketarekin alderatuz, prebentzioa beti egin izan dugu, berdintasun arloetatik. Izan da, nik esango nuke, gure betekizun nagusia, ez? Eta horretan, esperientzia izugarria daukagu dagoeneko. Ez dakita inbeste ebaluatu dugun, ez da bat ere erreza ere ez prebentzioa bera ebaluatzea. Osea, impactua lortzen duen edo ez duen lortzen, hori ez bakarrik berdintasun arloan edo indarkerian kontuetan, edo zein eremuetan gauza bera gertatzen da, osasunean, drogontasunean. Oso zaila da prebentzioaren impactua neurtzea edo ikustea da, baina eta guztiz be, horretan ez dakita inbesteko eskarmentua dagoen. Eta egia da, ibilbide luze horrek eskaintzen diguna momentu honetan da, oneri ekiteko hainbat modu dagozala. Eta edozein aldetik helduta ere, badagozala alternatiba desberdinak. Aipatu duz adibidez, plangintzari dagokionez. Zelan plangintzatzen dugu hau? Batzutan dago plangintza propio bat, beste batzutan dago indarkeri plan baten barnean atal propio bat duelako prebentzioak, edo berez prebentzio plan bat dakagula, edo eskidetza plana dakagula, edo prebentziorako protokoloa daukagula, edo gidalerro batzuk, eta ordan, nik uste dut oso aberatsa dela, dagoeneko esperimentatu diren eta eskarmentu handiko ibilbide guzti horretan jaso ahal izatea ikasi ditugun gauza guztiak. Eta oso izaera desberdineko udalei ere egokitzeko moduan badakaguzala hautazko bideak, ez? Egin daiteke ekin diezaioko gomendik, edo mendik, eta hori nik uste dut oso aberatsa da eta oso inspiratzailea. Horretan, oraindik aritu ez direnak, badaukate, nondik heldu zer referente hartu. Eta horretan ere lagundu dezake nahikotxo, ez? Eta da, nire ustetan, gure egitekoaren beste ardatzetako da zeharkotasuna eta koordinazioa. Mirenek aipatzen du sarritan koordinazioaren beharra, eta hori da, gazteleraz esaten denez, berdintasun arloetan el caballo de batalla. Hau da, guk egiten dugunaren 100% zeharrean sartu behar da beste hainbat egitekoekin, ez? Eta horretan ere, prebentzioan ere, begirada hori sartzea, beti pentsatu ahal izan dugu, ez dakit horrela izan badan, prebentzioa zala, berdintasun arloak egiten zutena, justu hori, ez? Igual ez, edo ez bakarrik. Beste batzuek ere prebentzioan aritu behar direlako, ez? Eta hori, ideia hori adibidez indartzea bebai, nik uste dut ekarpen interesgarri ez dentik. Eta zeharkotasun hori zelan garatzen dan. Hainbat esperientzi badago horretan, ez? Eta niretzat beste puntu bat, gero, igual, taldetxoetan lantzen dugunean ikusi aldugu, berdintasun arloen lidergotza hori zelan gauzatzen dan, agian prebentzioan beste hainbat kontuetan baino argiago izan dezakegu, ez? Horretan beste inorez dalako aritu, ez? Justo berdintasun arloak aritu direlako horretan buru belarri. Baina eta guztiz be, indargeri arloan, behin eta berriro honek hasieratik sortu digu legean agertu danek, eta legeak aitortza ematen dio horreri, baina bai, zarata egiten du kontu honek, ez? Lan koordinazioa eta lidergotza hori ondo uztartzen dugun udal barnean eta funtzionatzen duen, ez? Liskarrak sortuko du, edo, tirabirak egongo dira, eta horrek ezautzen ditugu, baina bai horri ekiteko hainbat bide probatu ditugu. Orduan horrek ere ematen dago, edo nola ere hori aitortza esplizitu hori hain denez argia orain, horri helduta badago aurrera egiteko edo argitzeko edo gorpuzteko edo sendotasuna emoteko, agian bide bat. Eta bereziki prebentzioaren kontu honetan. Eta azkenengo kontu bat, nik uste dut bai dela garrantzitsua eta lagungarria, ordenaren kontu horretan, aipatzen direnean prebentzioaren 3 maila horriek, azkenengo maila, arreta da, bete-betean. Baina eta guztiz be, horre ondira nik uste dut ekarpen interesgarriak. Begirada zabaldu egiten da tokiko maila horretatik, eta
erreparazioari laguntzen dioten hainbat ekimen dago zalako, Eta ez da, pasatu da, ez dakit ze programa, ze zerbitzu, egin dago bere prozesua, arreta psikologikoa ez dakit zer, baina, gizarteratze, bere bizitza berreskuratze prozesu horretan, bere hiritartasun zentzu osoan berreskuratze horretan, badago oraindik gauzak egiteko, Eta hori ere nik uste dute balio handikoa izan daitekela. Nire txaparen ondoren besteren batek hitza hartu nahi badu, edo bestela jarraituko dugu urrengo atalera. Bai? Talde bidak, Bai. Utziko ditugu, igual, aurki bat gehiago ego behar dugu. Ez edo banan etortzia bestela. Bai, baita ere. Bale, ni geldituko naz lagun eta zuetako bakoitza etorriko da. Ez dakit ze ordena aurreikusi dugun, edo adostuta dugu. Bale, Azpeiti orduan. Bale, bueno, eskerrik asko gonbidatzeagatik saio ontara, eta baliagarria zaizuen Azpeitin azken urtean lantzen egon geana. Alegin duen naiz prebentzioaren ikuspegitik kontatzen egin dugun lanketa eta proiektua, baina bereziki aipatu nahi nizuen eskuartza eta erreparazioaz ere hitz egingo detela, ze proiektua nahiko handia izan da, eta bueno, alegin naiz laburta onda azaltzen, eta bestela gero atxedenean kontatzea izuet. Duela urte eta gutxi, hasi ginen Azpeitin buelta batzuk ematen, legearen aldaketarekin eta barrere ikusten genuen berdintasun zaie, lidergoa ematen zigutela indarkeria matxistaren politiketan, eskuartzean ikuspegi feminista sartu behar genuela, Azpeitin bagenitun egiturazko baliabide batzuk erresten zigutenak gauzak beste modu batera egiten hasteko aukera, eta pentsatu genuen esperimentatzea. Orduan, pixkat kokatzeko, Azpeitin duela 2 urte udaltzain buru berri bat etorri zan, apostu berezia egin nahi izantzuna indarkeria matxistan, eta jarri zuten goizeko ordutegian udaltzain bat formatua indarkeria matxistaren kasuak berak bakarrik eramateko. Eta salaketak hartzen hasi zian. Salaketak hartzen, jarraipena egiten, eta orduan, horrek bere ibilbide propioa zizun, eta gu harremanetan geunden eta hola, baina emakume txoko badaukagu ere ja 15 urte di joana, emakume txokoan ere naizta jabetze eskoletatik, mugimendu feministan espazio bat izan, komunitarioa eta alduntzetik lan egiten duna, eta egia indarkeria jasaten zuten emakume gero eta gehiago iristen ziala, eta azken aldian bagenitula bertan ere aholkularitza juridikoa, psikologikoa, eta pixkat arreta hori eskaintzen zutenak ere. Eta orduan pixkat marko horretan erabaki genuen elkartzen astea ikusteko, nola hobetu genezaken. Ze koordinazioa gizarte zerbitzu eta udaltzainen artean egon bazegoen, baina gu nahiko at geunden, eta niri oso zaila eta zitzaidan ikuspegi feminista txertatze eskuartzean, nire bulegotik, eta formazio utzarekin hori bermatzea, nolabait. Orduan, indala denbora bat, hasi ginen elkartzen, udaltzain burua, indarkeria sarduratzen den udaltzaina, gizarte zerbitzutako arduraduna, gizarte langile bat, emakume txokoko teknikari bat, eta ni. Eta zinegotzia, parekidetasun zinegotzia. Eta tirabira asko eta gero, eta junetorri asko, eta ordu asko honi dedikatzen, ze gaina aholkularitza esterno gabin genuen, pixkat etxe barruan dana. Iritsi ginean ona, atera dugu Iparrizar izeneko zerbitzu bat, indarkeria matxistari aurre egiten dioten emakumentzako zerbitzu integral eta disiplinartekoa helburu duna. Orduan, honen funtsa zein izan da, alde batetik ikusten genuen. Erakunde arteko koordinazio protokoloa bagenitula, elkartzen ginala erakunde arteko mailan 2 aldiz urtean, baina ez dela oso operatiboa. Bestalde, udaltzainentan salaketa hartzeak ekartzen ziguna udalean zala ertzaintza pixkat atera genezakela ekuaziotik, udal barruan genitula arreta zerbitzu guztiak, eta ez geneukala inbesteko koordinazio eta egiturarik udalean, hau beste modu batean lantzen hasteko. Bai prebentziotik, bai eskuartzetik, bai reparazioari dagokionez. Orduan, pentsatu genuen izan zen alde batetik, herrira begira, bagenitula udaltzaingo emakume txokoa eta gizarte zerbitzuak bereziki esku hartzean edo indarkeria matxistan referentzialidadia zeukaten 3 gune,
Baina jendeak oso ondo etzekila nora jun bartzun zertara, ikusten genuen udaltzaingora juten bazian igual etziala emakume txokora iristen bazian ibilbidea. Segun noa juten zean, ibilbidea aldatu egiten zala. Eta horri ezin zala hola izan, ez? Emakume orok edozen zerbitzuta jota ere, euki hartzitula bere esku, ala nahi baldin bazuen mentzatu udaleko zerbitzu guztiak. Horregatik pentsatzen genuen kanpora begira zerbitzu bakar bat sortzea, indarkeria matxistaria horreiten duten emakumentzat, zarbide ezberdinak izango zituna, baino zerbitzua bera bakarra izatea. Eta zerbitzu bakar horretan egotea 3 profesional, emakume txokokoa, gizarte langilea eta udaltzaina, pues bere ibilbidean nahieran emakume horrek diseinatu ahal izateko. Hori egiteko funtsean egin duguna izan da egiturazko baldintza batzuk sortu. Azteko emakume txokoko teknikarien jardunaldiak igo, 2 pertsona daude jardunaldi osoan, eta bati bereziki eman zaio indarkeria matxistaren koordinaziorako ardura. Bestalde udaltzaina ja formatzen jarraitzen zuen, baina bueno, hor pixkat inziditu. Eta gizarte langilearekin batera sortu ditugu 3 koordinazio gune udalean. Bat, da lehen mailako profesionalen arretan daudenena, dala udaltzain hau, gizarte langilea eta emakume txokoko teknikari bat. Eta hauek hilean behineko bilerekin hasi ginen, oain gehiotan elkartzen dira. Eta horren helburua zen alde batetik emakume txokora iristen zianean adibidez emakume asko gu konturatzen ginen indarkeri egoera baten, o aholkularitza juridikora, edo, ezakit, ez? Eta ikusten baldin bazan bertan gizarte zerbitzutara jutea beharrezkoa zala, edo salaketa jartzeko aholkatzen bazion aholkularitza juridikoko abokatuak, dena delakoa guk bideratzen genitun esan ez juteko gizarte zerbitzutara. Baina gero ez geneukan jarraipen handirik. Hasi ganean hola lanean konturatu dira gizarte zerbitzuak adibidez guk informazio asko genula beraiek ez daukatena, emakume etxean daudela emakume asko gizarte zerbitzutan ere badaudenak, baina elkarren berririk ez geneukanak edo gu lanketa bat egiten ari gara eta beraiek beste bat, eta azkenan berbiktimizazioan ari ginela sakontzen, bakoitza ikuspegi batetik lanean, osea, pixkat, hola, ez? Guk manejatzen genuen marko teoriko bat eta informazio bat, beraiek zeukaten jakintza beste bat, batzutan zela pixkat, hola, enroiosoa. Hor da, hola hasi ganetik harremanetan, emakumeari baimena eskatzen zaio, esaten zaio zerbitzua dagoela, hola lan egiten degula, emakume horrek, nire baldin badu emakume etxean bakarrik egon, eta ez baldin badu da, beste zerbitzuretara informaziorik pasa eta akzeditu ez dago inungo arazorik, badaude emakume batzuk jungo dianak gizarte zerbitzutara, egingo dutenak lanketa guztia hor, eta hor bukatuko da, ez? Baina beste batzuk, posible dela, lanketa hori zerbitzu baten baino gehiagoan egin behar izatea. Orduan alde baten koordinazio gune horietan kasuen jarraipen konkretu egiten da, eta hor niretzat estrategikoa da emakume txokoko teknikari egota ikuspegi feminista bermatzen dela ikusteko. Aldi berean, beraiek hor lanean dabiltzan, bai udaltzainak, bai gizarte langileak esate dutena da, asko ikasi dutela enfokea aldatzen, askotan, emakume txokokoak ere esaten dut asko ikasi duela besteen begiraetatik ikasten, egia batzutan txokeak daudela, pues igual interbentzioaren planteamenduan ados ez daudelako denak, baina bueno, momentuz oso aberasgarria izaten ari da pixkat elkarlan hori. Ta gero beste kontu bat hobetu deguna eskuartzeari dagokion ez da espazioen kudeaketa, da emakume etxera etortzen baldin bada emakume bat, eta hori baldin bada bere espazio segurua, eta horregin badu binkuloa, eta horko zerbitzutan badator udaltzaina beti etortzen da, udaltzaina arropari gabe, baina emakume txokora etortzen da, emakume txokoan arreta egiten dio, salaketa hartu behar bazaio ere posible da bertan hartzea, baina batez ere informatzeko baldin bada, ikusteko zer bertan egin dezake, gizarte zerbitzuekin berdin, edo baldin eta udaltzaingora joan behar bada, edo gizarte zerbitzutera joan behar bada, eta emakumeak ala nahi baldin badu, lagundu egiten zaio. Beste espaziera, eta inkluso lehengo hitzorduan berarekin batera sartu, egon, bueno, pixkat, hori dena finkatzeko egiturak sortu ditugu. Eta gero pixkat prebentzioari gehiago, bueno, eta hor prebentzioan lanketa desente egin dugu ere, zen gizarte zerbitzuak ere ikusi dute ze estrategikoa dian emakume txokoak indarkeria matxista bizi ditzen ari direla konturatzeko. Eta iristen zaizkigu gero eta gehiago kasua gizarte zerbitzuetatik, gizarte langileak identifikatzen du zerbait ez dagola ondo, harreman hortan, ikusten du adierazleak egon daitezkela indarkeria jasaten egoteko emakume hori, baina emakume horrek ez du hola bizi, ez du esplizitaten, ez du. Eta horra askotan egiten da lanketa, ana da emakume txokoko indarkeria sarduratzen dena, anaren gana bideratzeko hitzordu bat egiteko anarekin, anak esplikatzen dizkio zerbitzuak, sartzen da pixka eta aholkularitza juridikora, sexologikora, ez dakiz, ikastarotan, no seke, eta prozesu bat eta gero, hasten da izena jartzen, gertatzen zaionari eta ordua bueltatzen da gizarte zerbitzutara esaten hau gertatzen zait, eta hor, detekziorako estrategi hori aktibatzen da. Gero proiektuaren barruan lehen mailako gune honez gain sortu dugu arduradunen gune bat, dala erakunde arteko mahai bat, baina udalean.
eta momentuz hilabetero elkartzen hasi geana, gero igual maiztasuna gutxituko dugu, baina arrankatzen ari geanez, arduradunen gune hortan nik dinamizatzen dut, baina parte hartzen du udaltzainburuak, gizarte zerbitzuetako arduradunak, hezkuntza teknikariak, gazteria teknikariak eta kirol teknikariak momentuz, eta parekietasuneko zinegotziak. Eta berez gune horren ardura da, egiturazkoa izatea, zeharkakoa eta iraunkorra izateko horretan berdintasun, indarkeria matxistan aurkako politiken diseinuan, naizta ni arduratu igual gehiago, egotea zail desberdinak proposamenak egiten eta beraien egituretan sartzen, kirolekoa dago, eta esaten zu, kirol klubekin nik ikusten eta hau egin daitekela, nik lagundu, baina pixkat elkarrekin egin mai hortatik, gazteriarekin adiez, eta maitan erekin, oi hartzen ere gondelako, egon geha foru aldundiarekin proiektu pilotu bat egiten, haurtzaroko sexu indarkeriak ikuspegi feministatik prebenitzeko ludoteketan, eta, adiez, gune hori erabiltzea horren jarraipenerako, eta hola. Eta gero ere da gune bat lehen lerroan ikusten ari dian horri erantzuteko nola bait. Lehen lerroan ikusten ditugun problematikak, adibidez, azken aldian lehen lerroan dauden profesionalen gunetan, asko esate digute ama bakarrekin arazo handia dituztela, ume txikia dituztenekin hitzordu guztitara etortzen direlako umeekin, zakigu oso ondo zer egin, ideia zen arduradunen gune horretan, gazteriako teknikaria dago, eta igual, goiz baten ezitzaile bat jarri daiteke astean eta hitzorduak akumulatu pertsona hoiei egun baten, pixka da arduradunen gune hori irtenbideak topatzeko espazio bat eta politikak diseinatzeko. Eta gero dago erakunde arteko koordinazio maila, baina hori beste udalberri guztitan bezala, osakidetza dago, ertzaintza urtean bitan elkartzen geha, baina ez da oso operatiboa gure kasuan. Datuak ematen ditugu, formakuntzarako erabiltzen dugu, baina gero egia da gizarte zerbitzuetatik osakidetzakin oso harreman estu daukatela, guk ere zerbait bai, eta udaltzainak dauka ertzaintzarekin, eta pixkat hortik koordinatzen geha egunerokoan agente hoiekin. Eta ez nekien ez ondo, bai hontan prebentziotik nundik, bai zan pixkat, ekarri dut arduradunen gune horren baitan ateratako prebentzio kanpaina bat jaietara begirakoa adibide bezala. Hau atera esan, azpeitin duela 2 urte inauteritan euki genitun bi sexu eraso, intensidade handiko edo nola deitu, baina bi sexu eraso nahiko larri, harinik badagon, baina eta hor momentuan udalak erabaki batzuk hartu zituen, suspenditu zan egitaraua, egon zan olako rebuelo bat herrian, eta orduan horren ondoren hasi ginen bi lerrotan lanean, herrira begira bai ikusten genuen kanpainari indarra ematea jaietara begira, eta gero erreparazio plan bat egin genuen, eta hasi ginen erreparazioaren alantzen, eta hori ere izan zan pixkat honen aurrekari bezala, zemen erreparazioari ere ari geha buelta desente ematen, eta horre emakume txokotik ari dira desenteko papela hartzen erreparazio planak deitu dizkiot egunak sortzen. Kasu bakoitzerako edo kasu batzuetarako. Bentsat, baliogarri zen, batez ere dimentsio soziala handia eduki duten entzat, baina egunerokoan hartatzen diren kasuentzat ere bai. Egia da kasu honi dagokion zerbitzu hau, bai argi utzi nahi genuen ez dala zerbitzu bat urgentziazko harretarako, Azpeitiko udalak ez dauka horretarako baliabiderik, udaltzaina ere goiz ez da astelehenetik ostiralea dago, gizarte zerbitzuak ere, eta emakume txokoa ere, hor ertzaintza sartzen da, ez fusa dago, ez dakit, toki guztian bezala, baina pixkat epe luzeragoko jarraipenei begira, nahiko proiektu estrategikoa iruditzen zitzaion. Eta hori jaietako kanpainari dagokenez, hori gertatu zen sexu eraso horiek eta gero, ardura, honekin pixka bat bagen biltzan, eta orduan juntatu ginean, pixka pentsatzera zer egin, eta hor egintzan erreparazioari dagokionez ikusi zan impactua zein izan zan, bai nesken gan, bai kuadrillaren gan, bai eskoletan, bai herrian, eta hor sortu zian jarri zen alkularitza psikologikoak neskentzat eta abokatua ere bai, udala ere epaiketara personatu zen erreparazio horren parte bezala, gero egintzan kuadrillarekin prozesu bat, alde batetik nola osatu kuadrilla hori gertatu zen eta gero eta nola lagundu neska hauei, herri mailan egintzan mai inguru bat eta lanketa bat, eta gero jaietako kanpaina berritu zen. Eta orduan, ezakit nahi baizu erakustiko izuet. Ezakit hau nola di Juan, porque hemen nakan PowerPoint hain ez dira bizi.
Vale, bueno, pixkat kanpainaren lelo orokorra izan zen hau. Emakume mailarekin batera landu genuen, eta Iruda Matxokoak lagundu ziguten pixkat, eta Paula Estebezek egin zuen diseinua. Eta ideia zen sortzea lelo orokor bat, urte guztiko jaietan erabiliko genuna, baina gero jai bakoitzera egokitutako lelo espezifikoak erabiltzea, eta kanpaina bukatu genuen bideo batekin. Alegindu zen fokua gizonengan jartzen, batez ere bideoaren gaia, baina, bueno, eta ertentzian ideia desberdinak landu nahi zianak, eta, bueno, pixkat hau izan zen emaiza. Santo Tomasekin hasi genuen kanpaina, txoixok eitan da bilena italue, kartelatea genuen, eta gero pegatina batzuk eta sortu zian. Lau mugimendu feministak asmatu zuen azpeiti noen dela urte batzuk, baina hemen eman ziguten berreskuratzeko eta erabiltzeko. Gero San Sebastianetara begira, bueno, gehiago atea genitune, baina eredu batzuk ekarri ditut, ez dakit Gipuzkoarrak etzenok ezagutuko eze, baina kanta da San Sebastianetako kanta, gera gu ere bai, hor. Eta onborradakoa, eta orduan, bueno, lelo desberdinak atera genituen, gera gu ere bai predikatze deuna betetzeko gai izan lelo orokor bezalako bat, eta gero, esaten genuen zer dan predikatzen dugun hori, ez? Gai, bagera gu ere bai jai inklusiboak egiteko gai, bagera gu ere bai arrazekei alboratzeko gai, bagera gu ere bai heteroarauea apurtzeko gai, bueno, tematika desberdinekin atera genitu nolako batzuk. Inauterietan pixkat lumaren ideiari segitzen, eta LGTBI kolektibare oso aktibo daukagunez herrian, eta pixkat maskulinitate hegemonikoari kritika egiteko, eta genitun bi kartel hauek, diala karnabalak pasautakoen zeba molestatzeik beste gizonon feminitatiek, eta karnabalak pasautakoen jolastu leikek ire feminitatiekin. Ikusten bezala aspeitin dan aspeiterz. Gero zaninaziotarako lelo orokorraz gain atera genituen lau azpilelo, eta 2 metroko kubo handitan jarri genituen kaletik, ziala zeine garbitu ditu gaurko baskariko platerak, zalako zaninazioetan badagolako itura herri baskari, famili baskari elegante horietakoak egiteko. Gozatu festie, sukta bestiek, gizon portau bai gizon, hori, gipuzkeraz nuntzat asko erabiltzen da gizon portau eredugarri portatze horrek referentzia egiteko eta hortik tiraka, eta LGTBI pertsona bat bizileik erozo azpeitien, hori diagnostiko egin genuen, eta horko lelo bat itiraka. Eta gero atea genuen bideoa. Nik ez diat sekule karnabaletoko diani galdu. Bai. Megoni. Nien ausekule, ensaiau behar saldu, tamborra da. Danak. Ni ez? Atu. Nien hau sekule, sainazio eguneko bazkaira gaupa zein dajun. Ni ez. Ez da nire. Ni bai. Nik ez diet sekule, kalantzei jaso. Bai pilar. Ik eta danak. Nik ez, nik beti lortzea nahi daten eta? Honek denak moskortze iskik eta geho... Nahire funtzionatzezik. Zeu nahi, lagun harti nahi gaituk, Ja, ez india hau hemen ez esano? Oinik. Nien ausekule, inon moskorraz aprotxa narrutan niteko. Ze, oinok ez dikeaten? Ja, hemen ezin diau ez esan, eo? Bueno, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta baita ere hemen egoteagatik, eta bueno, bestaldean zaudetenei ere eskerrik asko. Inportaz behar zaizue, nik esposaketa erderaz egingo dez, seguruago sentituko nahiz horrela. Eta hobeto egingo dez, eta hobeto ulertuko nauzue, bale? Bale, bueno, nik aurkeztun Bai, hemen dakat. Horrela. Yo vengo a presentaros lo que es nuestra estrategia de prevención en cuanto a violencia machista, cuyo nombre es Libre Izan Non Nahi. Voy a hablar expresamente
de prevención, tanto a nivel primaria como secundario y terciario, aunque sí en nuestros antecedentes, como veo que que habéis trabajado bastante o hemos hablado bastante en este momento de no solo la prevención como punto focal o como eje de trabajo de los servicios sociales, sino también os habéis centrado en atención y reparación, bueno, pues en algún momento, sobre todo al principio, lo tocaré, ¿vale? Bueno, pues iba a ser, sobre todo al principio, me refiero a los antecedentes que tenemos en Gasteiz en cuanto al primer plan municipal para la igualdad de mujeres y hombres. Veis que hablamos mujeres, hombres. El primer plan, el plan municipal para combatir la violencia contra las mujeres, segundo plan para la igualdad de mujeres y hombres, y actualmente ya desde el cuarto plan hablamos de igualdad de género, no solo no utilizamos ya esos términos de mujeres y hombres, ¿vale? Porque entendemos o incorporamos dentro de lo que es la violencia machista tanto la violencia sexista como la LGTBI-fóbica. Con respecto al tema de la importancia de la formación y trabajar la atención también desde esa prevención, tenemos como referencia este Plan Municipal para combatir la violencia contra las mujeres del año 2003-2005, que supuso como un punto de inflexión a la hora de enfrentar la violencia contra las mujeres por parte del ayuntamiento. En ese momento el plan incluía tanto una línea preventiva como otra de formación a profesionales, como otra de sensibilización hacia la población en general, como otra de incremento y adecuación de recursos, y luego otra en cuanto al impulso de un trabajo conjunto y no parcializado a la hora de atender a las mujeres. Y de hecho en ese momento se creó una comisión de lucha contra la violencia en la que formaban parte pues desde ya no recuerdo si era Servicio o Departamento de Empleo, porque los nombres han ido variando conforme han pasado las legislaturas, pues eso, desde el Servicio de Empleo, Servicio de Educación, Policía Local comenzó a trabajar también, Intervención Social en aquel momento, ahora Políticas Sociales, el Servicio de Igualdad y Educación, no sé si he mencionado. Esto es lo que os comentaba antes, que bueno, es la definición que hacemos dentro del quinto plan para la igualdad de género, el EQUIN, en el servicio. Y bueno, pues simplemente para resaltar eso, que todo el trabajo de atención y lo diré, barkatu, que pizkatu urdurinago, prevención y reparación, pues no se refiere únicamente o no va dirigido únicamente a las mujeres, sino también a aquellas personas que sufren violencia y discriminaciones por motivos de orientación sexual, identidad o de expresión de género, la LGTBI-fobia, ¿no? Con respecto a la estrategia, trabajamos desde la perspectiva feminista y empoderadora de derechos humanos e interseccional, teniendo en cuenta pues toda la diversidad cultural que hay en el municipio, también las diferentes edades, trabajo con hombres, con mujeres, personas con diferente tipo de discapacidad y demás. Pues me imagino que como vosotras. En cuanto a los objetivos de la estrategia, los tengo ahí desordenados. Hice como una especie de resumen porque son muchos los que tenemos planteados, pero son igual desde lo más fácil hasta lo más difícil: facilitar la identificación de las violencias machistas, impulsar trabajar en clave de proceso, eso no con acciones puntuales,
para promover un posicionamiento claro de rechazo a las agresiones y prácticas machistas y la transformación del sistema de valores que sustenta la violencia machista. Queremos impulsar también lo que es la participación ciudadana en la prevención de las violencias machistas, fomentando la corresponsabilidad ciudadana, tanto de la ciudadanía en general como de diferentes colectivos en particular, como pueden ser pues el colectivo de comerciantes del municipio, el colectivo de tabernaris y demás. Estamos trabajando y bueno, hemos llegado incluso a tener protocolos como el protocolo de ocio nocturno con diferentes agentes de la hostelería del ayuntamiento, que bueno, que pues no es que llevemos una larga trayectoria, pero sí que tienen sensibilidad y están formados y demás. Por otro lado, siempre hemos tenido en cuenta, no solo en esta estrategia, la importancia de coordinar actuaciones y buscar sinergias con otros departamentos y servicios y departamentos municipales. Y como os digo, comenzamos a trabajar ya desde aquel primer plan contra la violencia hacia las mujeres en 2003-2005. Bueno, sí que es cierto que la gente cambia y en ocasiones hay que seguir impartiendo formaciones, pero bueno, la prevención de la violencia es algo que tienen como muy interiorizado. Dentro de la estrategia hay un grupo que le llamamos el Grupo Interdepartamental de la Estrategia, y del que forman parte el Servicio de Educación, el Servicio de Infancia, que a su vez está integrado en el Departamento de Políticas Sociales, que también tiene una persona miembro en el grupo, más el Servicio de Convivencia y Diversidad y más el Servicio de Deportes, que se incorporó el año pasado, en 2024. Y por otro lado, también lo que queremos hacer es recuperar y poner en valor estrategias de confrontación de la ciudadanía ante agresiones y prácticas machistas. Recuperar, poner en valor y a veces acompañarlas. Por ejemplo, antes de ayer estuvimos reunidas con la comisión. Bueno, las fiestas en Vitoria, las fiestas patronales son como importantes y mueven a muchísima gente, entonces existen como dos asociaciones, entre comillas, de cuadrillas. No sé si conocéis un poquito las fiestas de allí. Una es la Comisión de Blusas Inescas y otra es la Federación de Blusas Inescas. Pues la comisión tiene un trabajo como más adelantado en cuanto a protocolos de intervención dentro de sus propios asociados y asociadas o personas miembros. Y a la federación le estamos acompañando. Quieren iniciar un proceso, ven dificultad en lo que es pues que la gente se comprometa y participe, porque bueno, a la hora de las fiestas nos apuntamos todas, pero luego a lo largo del año un trabajo más continuo, pues como la propia vida nos supera, la vida familiar, laboral y demás, pues está siendo un poquito más difícil. Pero bueno, la idea está allí, hay sensibilidad, entonces intentaremos arrancar lo antes posible. Vale, con respecto a los pilares de la estrategia, Ser Libre y Sano NAI, son tres principalmente. El programa de verano, que consta de intervención en las 3 piscinas externas municipales de Vitoria. Municipales son Mendizorroza y Gamarra, igual conoceréis, y hay una privada, el Estadio, que bueno, que viene colaborando desde hace años con nosotras de forma, porque quiere, voluntaria. Luego también intervenimos en las fiestas de barrios y Víspera de Santiago, que también la Víspera de Santiago es una fecha muy importante para la ciudadanía de Vitoria, porque es el pistoletazo de las fiestas. Como ha comentado Malen, pues también los San Sebastianes y demás, Santo Tomás. Por otro lado, están los talleres de prevención y sensibilización en centros educativos,
que llamamos Maites Mindú. Estos son los que ofertamos desde nuestro servicio, pero sí que existe, como veréis luego más adelante, un programa ESI ASI, antes Ciudades Educadoras, que es un programa municipal que gestiona el servicio de educación del ayuntamiento y que incorpora toda la programación que ofrecen los diferentes servicios y departamentos del ayuntamiento de cara a la ciudadanía en general, pero también hay también y sobre todo hay talleres dirigidos al alumnado de la ciudad, y además de estos talleres, bueno, pues desde nuestro servicio ofertamos también formación en cuanto a diversidad sexogenérica, pero existen otros servicios y departamentos que ofrecen formaciones para la prevención de la violencia. El tercer SUTABE, os he dicho 3, son 4, porque parece que siempre me olvido de la comunicación, pero es importante. Es las intervenciones fuera del ámbito educativo formal, con una topaqueta y talleres pretopaqueta, que bueno, que organizamos generalmente en torno octubre, noviembre, la topaqueta siempre en noviembre, los talleres a veces en octubre, depende de cómo podamos encajarlos. Y luego otro pilar importante de la estrategia es la comunicación que dirigimos a través de X ahora y del Insta. Tiene su propio Insta, @Libris&Nonnai. Es que cambiamos el nombre, hasta este año se ha llamado Libris&Nonnai, este año le hemos añadido el SEO, ¿vale? Pero además de estos pilares fundamentales para trabajar la prevención, vemos que van dentro de la estrategia como especificados tal cual, sí que son también puntos muy importantes para la prevención, el trabajo que se realiza tanto desde la escuela, a través de diferentes talleres, charlas y otro tipo de actividades. En la escuela, en la Casa de las Mujeres, tenemos también la Comisión de Autodefensa, formado por mujeres de 18 años en adelante, que de forma voluntaria forman parte de esta comisión. Y luego los grupos de autodefensa, ya de los que forman parte chavalas de entre 10 y 13, el primero de ellos, y 14, 18, el segundo. Y que bueno, que esos varían, a veces se mantienen de un curso para otro, en otros casos varían. El protocolo de ocio nocturno que os he comentado antes, las formaciones a diferentes colectivos, que también os he dado así alguna pistilla y que es importante. El trabajo con las Comisión y Federación de Fiestas y con otros agentes, como pueden ser los comerciales, en alguna ocasión pues con profesorado y demás. La formación, yo creo que para empezar en el trabajo de la prevención es importante, ya no solo para los agentes externos, sino para los propios agentes del ayuntamiento. ¿No va? Vale. Bueno, estos son datos del programa de este verano en piscinas. Eso han sido un total de 42 horas de intervención, 16 en cada una de las piscinas municipales, 10 en la privada. El hecho de repartirlos así es porque bueno, pues, el mayor número de personas del municipio acuden a las municipales. Y hablamos de 42 horas, pero durante esas horas hay 2 personas, 2 agentes educativos, intentando prevenir la violencia a través de la sensibilización. Utilizamos recursos, como este año han sido toallas a través de un sorteo de toallas, no se entregaban toallas porque hay que sopesar los beneficios y los gastos también, a través de un juego que ha sido una novedad de este año, pero que ha funcionado bastante bien entre la chavalería de 12, 16 años, que era quien iba dirigido, y era un juego en el que tenían
que ir respondiendo algunas preguntas relacionadas con la violencia machista, y si acertaban iban poniendo, vamos, era con velcro. Con velcro iban poniendo las palabras que conforman la imagen de lo que es la estrategia que hemos visto al principio, y bueno, pues ha sido novedoso y la gente se ha animado. Vamos, y no porque fuesen a ganar una toalla, que parece que les tenían más interés las personas mayores por la toalla que la gente que participaba, que la chavalería de entre 12 y 16 años. Y luego, bueno, pues hemos tenido colaboraciones, en este caso, tanto por parte del Servicio de Deporte, que forma parte del grupo de la estrategia, pero que, bueno, que aunque haya comenzado a formar parte del grupo este año, ya venían cediéndonos los espacios desde hace bastantes años, no sé, igual llevaremos como 8 así interviniendo en piscinas, y bueno, pues es un recurso que aunque no destinemos muchísimas horas a él, pues es interesante porque llegas a gente, y gente diferente, que no es un público cautivo como puede ser el que está en los centros escolares. Eso, bueno, aquí tenemos las edades de la chavalería que ha participado. Bueno, chavalería ya está mayores de 30 años. Bueno, han sido un total de 1.165 personas. No se recogen datos de personas no binarias porque no preguntamos, a no ser que realmente lo digan. Ese es el jueguito. Esta es más o menos la forma que utilizamos a la hora de situarnos. Lo hemos hecho con Erotic. Con Erotic. Sí que comentaros que solemos pedir tanto para las fiestas de los barrios como para las fiestas patronales, como para las piscinas, como para los talleres y topaqueta y talleres pre-topaqueta, un perfil determinado de gente. No, vamos, se requiere de una formación, y sí que encontrar ese tipo de personas a la hora de hacer intervenciones como puntuales en las piscinas, porque en la piscina decimos vamos a hacer las intervenciones del 4 al 7 de julio, suelen ser en julio generalmente, 4, 5, 6, 7, sí, son 4 días. Luego tenemos que ir variando porque la climatología varía mucho. Entonces, claro, tener a una gente pendiente que se va a ganar 300 euros todo el mes, sí, le solemos decir como 2 semanas por detrás. Pero claro, te comprometes durante 3 semanas. Pues está siendo difícil. Y lo mismo en el caso de las personas que participan en lo que es el stand de fiestas, en las fiestas patronales. Pues ahí son más días, son más horas, pero nos cuesta encontrar, porque si utilizas, por ejemplo, los meses de verano, gente joven para trabajar, pues igual prefiere trabajar julio y agosto en un bar, aunque sea diferente el tipo de trabajo, que trabajar 10 días en agosto, por ejemplo, o en la piscina. Bueno, aquí la víspera de Santiago, este año aumentamos el número de horas de 4 a 6. El número de personas con las que se trabajó en el stand fue solo de 79, y que ha sido algo menor que en años anteriores, y yo creo que viene determinado por el hecho de que era jueves ese día. De cara al año que viene ya estamos preveyendo que va a ser viernes. Era jueves, como se tenía que trabajar el viernes, pues la gente no hizo tanta juerga, y de hecho se notaba. Nosotras tenemos la Casa de las Mujeres en el Casco Viejo, y ahí sueles ver a la gente por la mañana que vuelve cuando tú ya llegas a trabajar. Sí que noté que había bastante menos gente que otros años. Este año, preveyendo que va a ser viernes, creemos que habrá más gente, y vamos a ampliar la intervención, si es posible, al día siguiente, al día 25. Es el día de blusas inescas.
Aquí. Nada, estas son, he ordenado un poquito por orden cronológico los barrios que en los que hemos intervenido este año. Empezamos por Judimendi hace ya varios años y bueno, pues actualmente estamos en 8 barrios con la idea de ampliar en otros 2 más de cara al año que viene. Hemos llegado a un total de 605 personas de diferentes edades, diferentes procedencias, con algunas con discapacidades físicas, otras de tipo psicológico, otras ya más a nivel mental. Y bueno, sí que con la ampliación a más barrios llegas a más gente de la ciudad, que igual no participa en las fiestas, porque en agosto, a veces Vitoria ya desde primeros de agosto, o si no después de las fiestas, se queda vacío. No sé si habéis estado alguna vez. Yo me acuerdo el primer año que estuve allí, que estábamos de alquiler, nos costó poder alquilar la casa. Pues, yo no sé, tuvimos que esperar a enero. Se queda como muy vacío, ¿vale? Y sí que hay más agentes implicados, puesto que solemos colaborar o pedimos colaboración más que solemos colaborar a asociaciones de vecinos y vecinas de cada barrio, pues a la hora de establecer dónde nos ponemos. Muchas veces dicen, pues mira, mejor que con nosotras habláis con el colectivo feminista del barrio y bueno, pues estamos viendo que pues, cada vez existe más gente implicada. Los asteriscos los he puesto en los 3 barrios nuevos en los que hemos intervenido este año, que son Avechuco, que fue allá por primeros de mayo, donde hicimos la intervención, Casco Viejo en junio y Salburua en julio, si no recuerdo mal. Son stand de información, sí, utilizamos merchandising y la gente, como ya conoce un poco la estrategia y también sobre todo la intervención de las fiestas de la Blanca, pues se suele acercar. Y luego muchas veces vienen también como informados o guiados por la sensibilización que hacen los programas de educación de calle de cada barrio. En cada barrio de Vitoria hay un centro cívico en el que hay servicios sociales, y dentro de esos servicios sociales hay también un programa de educación de calle que está formado por una pareja educadora que hasta ahora pues estamos teniendo muy buena relación hasta ahora y desde hace muchos años. Y es interesante la sensibilidad que tienen para con la violencia machista y también otros temas, pero la violencia machista desde luego la están demostrando y están trabajando la prevención con la chavalería también desde hace mucho tiempo. Bueno, estas son las fiestas de la Blanca, que este año aumentamos el número de horas por día, también el número de días de intervención, porque el día 2 ya, que era sábado, había un concierto y fueron un total de 65 horas con 2 personas en el stand, en muchas ocasiones 3. Y bueno, pues el número de intervenciones realizadas ha cuadriplicado casi las del 2024. Como colaboraciones que también han incidido en lo que es el atraer a más gente, además del clima, que fue bueno, demasiado calor hemos tenido colaboración por parte de Tommy de Bulego, que grabó un vídeo porque por lo visto había sido padre este año y no podía pararse a estar con nosotras después del concierto. Rosalén, nos acercamos bueno, ya habíamos contactado con ella, nos acercamos al camerino y bueno, también grabó un vídeo. Y luego durante todo el concierto tuvo un pañuelo que repartíamos como merchandising puesto, y jugadoras del Alavés y del Araski también se acercaron al stand y la gente puede hacerse fotos y demás. Y atrae bastante, luego como lo colgamos en Insta, pues les atrae bastante.
eso, os he hablado de Merchan, bueno, pues que siempre es algo que atrae, pero no es nuestro objetivo repartir Merchan, sino que escuchen el rollo. El rollo, y de hecho no se les daba nada si no escuchaban el rollo, aunque se fuesen, bueno, aunque se tapasen las orejas. Y luego, por otro lado, es importante, muy importante, el tema de la interseccionalidad, que lo tenemos aquí sobre todo más presente a través de otras cuestiones también, pero sobre todo que es importante poner pictogramas, por si se acerca gente a la que le cuesta entender los mensajes que queremos trasladar. También hay rampas, porque en ocasiones hemos detectado que alguien que te quiere contar qué es lo que le ha pasado en ese momento, pues si viene en silla de ruedas, parece como que se queda detrás del stand. Sí que hemos intentado otras veces bajar mostradores y demás, pero al final la mejor opción que hemos encontrado es poner rampa en el stand y habilitar un espacio, vamos, con una cortina, un biombo, en el que se pueda ofrecer una atención. Bueno, atención la dejamos para los servicios sociales como una escucha, una acogida y una orientación, derivación al recurso que sea necesario. Y luego, por otro lado, está también, que nos lo he comentado, el que entre el personal que atiende el stand hay una persona con formación en lengua de signos, porque nos ha ocurrido en alguna ocasión también que se acercan personas sordas y nos es difícil, fue difícil en su momento entenderse y bueno, pues parece que piensan, dice, si aquí no me van a entender ni me acerco. Y se quedan como atrás a pesar de tener curiosidad o necesidad de plantear casos y demás. Y luego sí, también valoramos positivamente el disponer de cargadores que ofrecemos sobre todo a las chicas. Bueno, hay un cartel, no se ofrece directamente y ya se está corriendo la voz. Hubo como 2-3 años en los que no se utilizaban los cargadores. El año pasado por primera vez se utilizó por parte de una persona y este año la voz se ha corrido y ya son 10 personas, pero que en esta reunión que os he comentado antes con la Comisión de Blusas Inescas, la Comisión de Igualdad de esa comisión nos dijo que lo valoraba muy positivo. Sí, que no tiene coste. Bueno, a nosotras además nos las prestan desde el Servicio de Juventud, porque no teníamos dinero en su momento. Las compraron, no, bajé yo a comprarlas, a elegirlos. Digo, dame unos cargadores, pero son suyos y nos los prestan siempre en verano. Los utilizan para otro tipo de cosas y bueno, pues es una cosa un poco tonta, pero que si lo piensas está bien. Eso pues hay que tener pues para iPhone, para Android, que vamos, que con 8 cargadores lo haces. Claro, igual sí, no son grandes usos, pero bueno, poquito a poco, eso, plantando un cartel en lo que es el stand, pues bueno, eso, que no se hagan usos indebidos, también controlan un poco y sí que tienen que estar controlando que su propio móvil, porque si se lo roban, pues tienen que pasarse un ratito allí. Nada, pues esto es lo que os comentaba antes de las fiestas de la Blanca, eso cómo se ha cuatriplicado con respecto a 2024, eso, se han hecho 3 horas más de atención cada día y un día más de atención que el año pasado, que es ese día 2 del concurso, del concierto. Y eso, en cuanto a la franja horaria, la ampliación ha sido hasta las 2, que es más o menos cuando finalizan los conciertos. Es que estamos justo en el cruce de las calles Postas e Independencia, está allí la plaza de los fueros y es allí donde se celebran como los conciertos más importantes de las fiestas de Vitoria. Y estábamos justo detrás. Este año teníamos la duda de a ver cómo iba a funcionar el stand en ese horario de 12 a 2. A las 12 suelen comenzar los conciertos, pero no ha habido problemas de entendimiento. Se conoce que la plaza
el sonido está orientado hacia el otro lado y bueno, sí que se oía, pero bueno, habíamos previsto la posibilidad de utilizar lo que es la Oficina Municipal de Información Joven en ese tramo horario en el que había conciertos, por si se diese, si se acercase alguna persona planteando alguna agresión, y felizmente, vamos a tocar madera, no ha sido necesario utilizar el espacio. Este del 50-30-20 que os he puesto ahí se refiere a que el 50% de esas 16.000 personas que se acercaron al stand lo hacen entre las 5 y las 10 aproximadamente, el 30% entre las 10 y las 12 y el 20%, que bueno, que es un porcentaje alto también, entre las 12 y las 2, que es el horario de los conciertos. Nada, aquí están las colaboraciones. Mira, me había olvidado de Kai Nakai. Ese es una parte del el disco morado, es el Pai Pai que repartimos y que ha tenido bastante aceptación. Es una cosa muy sencillita y encima, como hacía mogollón de calor, pues se le ha dado uso y ha sido visible. En cuanto a los talleres de prevención y sensibilización que os he comentado de Maités Mindú, vamos incrementando el número de talleres conforme tenemos presupuestos y vemos cuál es la demanda. Este año vamos a impartir 40 talleres, aunque bueno, se gestionan a través de un sistema de ciudades educadoras, Irian ESI, que desde el que se ofertan los talleres a la ciudadanía, pero sobre todo al profesorado, desde una fecha determinada de septiembre. En este caso, si no recuerdo mal, fue el 6 de septiembre. Y es quien llega, se lleva. El que antes llega, antes más posibilidades. No, es quien coge, no más posibilidades. Hasta hace unos años se hacía a partir de las 00 horas del día en que empezaban las inscripciones, y luego tuvimos que cambiarlo porque había gente, profesorado sobre todo, que se quedaba hasta las 12 de ese día y se cogía 20 talleres. Y no, pues es importante también no llegar a todos los centros educativos. Eso sí, en 3 días tuvimos una demanda de 55, con lo cual tuve que cortar el plazo de inscripciones. Y aún así, antes de ayer nos llegó una solicitud por parte de un centro educativo y ya le dije que se les había pasado. A veces, como entra gente nueva, no conoce tanto el sistema. Este año la previsión es, bueno, los talleres ya, este año en este curso, han comenzado y se prevé una participación de 834 alumnas y alumnos, y pertenecen a centros tanto públicos como concertados. Y también hay algún centro algún centro no educativo como tal, pero que trabaja con personas con discapacidad, en alguna ocasión con mujeres chicas menores de edad que están cumpliendo penas privativas de libertad, y bueno, pues sí, nos solemos acercar. En aquellos casos igual hacemos excepciones, ¿no? Aunque no hayan entrado en el plazo de inscripción, nos interesa trabajar también con ellas. Y os estoy metiendo una chapa que me parece que me voy de tiempo. Sí, ahora termino ya. Tagerona iba de sue, zerbait galdetu nahi baldin badezu, lasaiasko erderaz edo euskaraz nahi dezuen bezala, ¿vale? Bueno, este es el taller que tenemos previsto para este año, para los días 12 y 19 de noviembre. Es un taller en el que vamos a trabajar, en el que la chavalería o la gente joven que se apunte, no tanto chavalería ya, va a trabajar las relaciones sexoafectivas bajo la excusa de crear un reel en el que
muestren al mundo cómo quieren que sean sus relaciones. Luego ese reel se proyectará en la topaqueta y bueno, pues habrá premio para aquel o aquellos mejores, más potentes mediante aplausímetro. Vamos a hacer. A ver cómo se nos da. Bueno, está en el taller está Itziar Kainakai, también va a participar en la segunda sesión. Itziar Nanclares de Gamboa, que es sexóloga y forma parte de Dembora, que son quienes imparten los talleres sobre diversidad sexogenérica. Y va a participar aquí también, y luego pues en la topaqueta estará Kainakai, Julen Collazo, que es bailarín, lo diré, Leo Boriberi, Shakara, eta como presentadora, no me acuerdo del nombre, que está en el medio, igual la reconocéis, igual. ¿Barcato? Surin Hidalgo, bai. Sí. Y luego también, pues lo que os comentaba, había hablado de 3 pilares, pero el cuarto es el de la comunicación, que es muy importante tanto para acercar los diferentes recursos a la ciudadanía como para trabajar diferentes temas. Pues en mayo se trabajó el sistema sexo-género, sexualidad, haciendo incidencia la LGTBI-fobia por aquello de conmemorar también el 17M. En junio, pues el lenguaje inclusivo no sexista, las relaciones de buen trato y ligoteo sano, los mitos del amor romántico, que a pesar de que llevamos miles de años trabajándolos, pues siguen vigentes, sobre todo entre la gente jovencita. El otro día me comentaba una educadora que trabaja en un centro de día con chavalas, sobre todo chavalas, con, pues bueno, en los que la convivencia en sus familias no es la óptima, que dice, es que dice, todavía me dicen, es que cuánto me quiere más porque me está controlando todo el día, esto es que me quiere, me está escribiendo WhatsApp y no sé qué, y dice, Ana, ¿de qué podemos hacer? Digo, chica, pues habrá que hacer algo, pero esto es algo que ya estaba como, creía yo que estaba como superado. Bueno, en agosto se trabajó la prevención, bueno, en julio los cánones de belleza, cultura de la dieta, deporte, en agosto la prevención en los entornos festivos, con las colaboraciones que os he comentado antes, en septiembre ciberviolencias, prevención, detección y acción. Y vale, pues esto es un poquito lo que hacemos. Y luego por parte de lo que es la intervención sí que existe como otra dentro del ayuntamiento, sí que existe otra comisión de violencia. Bueno, es que yo a la comisión de prevención le llamaba comisión antes, ahora es grupo, pero sí que existe una comisión de violencia que lidera Arantxa, otra compañera, y en la que están integradas personas también de políticas sociales. Aquí está el grupo especializado en violencia intrafamiliar y de género de la Junta, que funciona muy bien. Parece que estoy haciendo publicidad, pero es cierto. Ya en 2002-2003 había 2 agentes, Maya y Hortensia, que atendían específicamente, sin habérselo dicho nadie, pero ellas habían decidido que las mujeres víctimas de violencia sexista requerían una atención especial, y bueno, desde ahí, desde su trabajo de acompañamiento y demás, se llegó a conformar el grupo especializado de hace bastantes años, y bueno, están funcionando bastante bien. Y punto final. Ez dakit galdera. Egingo dugu, ondo ikusten badozu egingo aldaketatxo bat programan, luzatuko gara, dakago 10 minutu anagaz hitz egiteko, galderak egiteko, edo gure komentarioak eta barrekoak luzatzeko. Hor egingo dugu geldiunea, eta azkenengo basauriko gure anfitrioen esperientzia kafe ondorengo tarte horretarako itxiko dugu. Jango dugu tartetxo bat azkenengo zati horreri, eta banatzen dugu horrela. Ondo ikusten duzue? Venga, orduan.
tartetxoa aprobetsatzen dugu anarekin komentatzeko ikusitakoak, eta leheno galdetu, maleni galdetzea astu egin zait, baina mutilekin edo gizonekin eskuartze espezifikorik ez dozu egiten? Batzutan bai, segun zelako talde dakagun eskuartean, sobre todo taller horietan, bai, egin behar da. Baina, estrategian adibidez ez da ardatzetako bat. Bueno, eskaintzen ditugun ekintzak ere, ez guztiak, baina batzuk mutilei zuzenduta daude. Adibidez, datorren astean, hilak 11 uste dela, aste artean. Izango da, bai. Badaukagu charla bat sobre nuevas masculinidades y demás. Y dentro de lo que son los equipos se les solicita formación también en estos aspectos. Y vamos, ahora he estado coincidiendo con una persona de Rotic, uno de los formadores a veces de los talleres, otras también educador en los puestos de fiestas, tanto de barrios como de La Blanca, y vamos, hemos estado haciendo un curso organizado por el Gaste Beatokia, allí en Gasteiz, creo que ha tenido otra edición en Donosti también, y vamos, él se lo sabía ya todo. Vale. Galdera gehiago edo hausnarketak? Baita. Son talleres, he entendido, para alumnado, o sea, mixto también, para chicas y chicos. Sí, chicas y chicos, eta hori komentatzen genuena batzutan, beharrezkoa da egitea, segun zelako taldea dan. Osea, eskola orduetan egiten dute. Bai, eskola eskolak eskatu behar du. O sea, irakasleak, tutoreak. En ese programa, sí, el tutor generalmente son tutores y tutoras quienes hacen la demanda. Vale, es una formación, todos juntos hacen, chicos y chicas en clase. Y si es necesario, se hace como otra sesión más, son 2 sesiones de 2 horas cada, porque si no, no pueden estar demasiado tiempo sentados y atendiendo a lo mismo, generalmente en fechas cercanas, para que no olviden de que se ha hablado la vez anterior y no únicamente teóricas, más dinámicas, utilizando vídeos y ejemplos que les son más cercanos para llegar a ellos y ellas. En ocasiones hemos tenido que ampliar a 6 horas el taller porque se ha visto la necesidad de trabajar con chicos y chicas. Pero el tema es las relaciones afectivas, entiendo, ¿no? Por el título del... Sí, y bueno, pero las relaciones afectivas y trabajando diferentes aspectos, porque muchas veces el propio profesorado indica, pues oye, aquí es necesario porque hay una chavala que está siendo víctima, o hay un chaval gay que está recibiendo acoso por parte de su grupo. Tenemos que jugar un poco con las dinámicas y también los discursos. ¿Y alguna experiencia de reparación que hayáis llevado a cabo? Uy, Barcato. ¿Y alguna experiencia de reparación que hayáis llevado a cabo? ¿Alguna política así que digas? Sí. O que esté ahí en el pil-pil. Es un poco trampa esto, porque desenfoca del eso. Baile, vamos a contar tú, del tema. Si quieres te comento, aunque la reparación la lleva mi compañera, sí que con ese buen ambiente, buen rollete que tenemos con los PECs, que les llaman los educas de calle de cada zona, en un momento dado, ahora ya, no, 2, 3 años, no, esto fue en 2020, que nos confinaron unos días más tarde. Hubo un caso dentro de los grupos con los que trabajan, en los que una chavala dentro del ámbito escolar fue agredida por un chaval también de su curso y demás. Coincidían en el programa de educación de calle, en las actividades. El chaval se hizo fuerte con el apoyo de sus compañeros chicos tanto en el cole como en el programa,
y aparte de dar la atención a la chavala, la atención que requería era menor, sí que se trabajó en este caso con la chavalería para que entendiesen que lo que había estado mal y se llegó a una especie de que pidieron perdón y demás. Y en ese caso también fue interesante porque si planteamos, ya no recuerdo el número de horas, un taller de 4 horas con la excusa de trabajar en la cocina, el monitor se tuvo que meter con la chavalería porque eso, pues con la chavalería, con los chavales, digo, trabajar platos y demás, solicitaron la ampliación del horario del taller porque se encontraban muy a gusto y bueno, pues, a alguno de ellos se les abrió los ojos. Eso es interesante. Sí, esa fue muy interesante. Sí. Y luego con padres y madres de menores también se ha trabajado. Estoy pensando en una menor en concreto que sufrió una agresión en una piscina municipal ahora ya como 2-3 años. Que ha sido trabajoso, pero... Y beste galdera bat. Has hablado de recuperar y poner en valor la estrategia de confrontación de la ciudadanía sobre agresiones. No sé si tienes algún ejemplo. Está entre los objetivos. No sé si habéis tenido alguna iniciativa concreta de cara a ese objetivo. Sobre todo de cara a la chavalería lo hacemos. Pero sí que es cierto que cuando alguna gente nos plantea su preocupación porque ha tenido esta situación en su ámbito, bien de trabajo o familiar o bien en la propia asociación, cuando pertenecen a asociaciones, intentamos recuperar aquello que no hemos hecho hasta ahora. El programa o la estrategia, mejor dicho, tiene un foco, o sea, por lo que nos has contado, muy centrado en la intervención con gente joven o con menores, ¿no? Sobre todo con gente joven, aunque en tema de ampliamos el foco sobre todo en fiestas, y en fiestas de barrios y de las patronales. ¿Por qué? Porque los recursos son limitados y teníamos que centrarnos en un sector, priorizar un sector. Pero ¿hay alguna razón concreta que lo sustente? Yo sé, me lo invento. Que Vitoria tiene una población juvenil muy importante, o sea, es muy... O porque todos los casos que se detectan inciden especialmente en población joven. O sea, ¿tenéis algún sustento para esa priorización? No, el objetivo es la prevención así en general de las violencias machistas, porque principalmente quienes acuden a servicios sociales, que son sobre las personas que reciben la atención, son personas mayores de edad, lo que no quiere decir que también se atiendan a personas menores, pero vamos, no es que haya una incidencia que diga vamos a trabajar con la chavalería. Y también desde policía local también reciben a menores. La mayoría hay un informe de casos que publicamos anualmente en nuestra página, en vitoria-gasteiz.org/igualdad/berdintasuna, y en el que consta un poco la casuística, pero eso, siempre insistimos, no es toda la casuística del municipio, es quien llega allí, porque también hay personas que están sufriendo violencia que no llegan porque tienen otros recursos, otras que no llegan porque desconocen los recursos, y quienes llegan pues son generalmente mayores de edad, pero también menores.
en función de si están recibiendo atención previa en el servicio de infancia, se les atiende desde allí. Si no, se les atiende desde los servicios municipales. Bueno, en Vitoria y en Álava existe el servicio EGOAC de atención psicológica especializada y de asesoría jurídica, y también se les deriva allí cuando son víctimas de violencia vicaria. Y existe Chimeleta, que aquí en Vizcaya, no sé si existe con el... Centro de Atención Integral a Víctimas de Violencia Sexual. Sí, tendrá otro igual. ¿De violencia sexual? Sí. No se llaman centros de crisis, sino centros de atención integral a víctimas de violencia sexual. Bai. Eta Bizkaiko usteat ere bai, pero no me acuerdo. Igual, yo creo que sí, que la intención era... Tximeleta da baina. Hau martxan jarri zan, unden urtean, ez dakit, maiatzan edo apirilean, ez dakit. Igual lentsago bai ez nengoen, eta hoiek Tximeletatik arreta eskaintzen dute, baina bakarrik 16 urteko urtetik gorakoentzako, bai. Y luego sí que existe un servicio dentro del propio Departamento de Políticas Sociales al que pertenecen los servicios de base y, bueno, el servicio de infancia, no os cuento toda la organización, que es el servicio ONARPEN, que ofrece una atención más centrada en las víctimas de violencia machista que requieren mayor atención que la que se les puede facilitar desde los servicios de base, según la casuística y cómo lo viva esa mujer. Pues muchas veces desde los bases se les deriva a... Perdona, ¿es para mayores de 16 también? Generalmente, como os he comentado, acuden también menores de edad, pero... si no estoy mal informada, la mayoría de las y los menores de edad, también chavales, son hijos e hijas de mujeres víctimas. Y luego, para ofrecer atención a las personas del colectivo LGTBI, tenemos un convenio con Lumagorri Hat, que gestionan lo que es el Observatorio Vasco contra la LGTBI-fobia de Vitoria, y que aparte tienen, creo que otro convenio a su vez, Lumagorri con Diputación. Vale, badaukagu zerbait gehiago, pantaiako kideak, ilunduta zaudeten horren, bai, baina zaudete. Bai. Hemen geldituko gara, egingo dugu alditxo bat, 12:30 bueltatuko gara, pantailan bestaldean zaudeten ontzako bereziki, atzera 12:30 konektatuko gara, eta ekingo diogu saioaren azken zati horreri. Bale? Orantxe? Zuei, neskak. Ok, ekingo diogu orduan, aurrera egingo dugu, eta orain aukera izango dugu Basauriren eskarmentu luzea ezagutzeko, edo eskarmentu horretatik zatitxu batzuk, edo eguneratuena. Osondo? Aurrera orduan, zurea da itzane. Bale, oso ondo. Bueno, eskuartzarekin hasi baino lehen eskerrak ematea aukeragatik, eta gero nire aldetik ere bai, plazerra dela zue guztiak hemen Basauriko emakumenetzean izatea. Uste dut denak ezagutzen duzuela espazioa, baina horrela ez bada, hau ja bukatzen dugunean bueltatxo bat eman dezakegu, eta horrela ja kokatzen dituzue baliabideak, eta ikusten dituzue intringuli guztiak, bai. Eta, saiatuko naiz honekin moldatzen, ze lehenengo aldia da, listo. Komentatu nizkizuen apur bat ere bai, zeintzuk izango diren nire eskuartzearen edukiak edo nondik norakoak. Hasiko naiz azaltzen nondik gatozen Basaurin, eta segatik uste dudan merezi duela igual Basauritik hitz egitea, eta zein ekarpen egin ditzakegun gure esperientziatik.
Gero, komentatuko izuet ere bai, zelan landu izan dugun prebentzioa indarkeria matxistaren kontrako lehenengo planean, zein izan zen saltoa lehenengo planetik bigarrenera, eta amaitzeko, bidean aurkitu ditugun zailtasunak, erronkak, eta, pizka bat basuekin partekatzeko. Bai, basartuko gara orduan, lehenengo puntuan, nondik gatoz, ez? Eta zergatik basauritik hitz egin. Aurkezpenean jarri dudan bezala, urteak dira indarkeria matxistaren aurkako borroka berdintasun politiken xedetako bat dela, Basauriko udalean, eta gainera jakin badakigu toki administrazioa dela herritarrengandik hurbilen dagoena, baliabide eta zerbitzuetarako sarbide nagusia dena. Gainera, udalak baditu erantzunkizunak bai prebentzioaren alorrean eta baita arretari dagokionez ere bai. Orduan, ezinbestekoa da, kasu honetan Basauriko udalak baliabideak, politikak, planak eta proiektuak izatea. Hori alde batetik marko instituzionalari dagokionez, baina gero bestetik, Basaurin beti egonda mugimendu feminista kritiko eta eraikitzailea, hainbat proposamen jarri dituena mai gainean, hainbat baliabide bebai abiarazi dituztenak, eta justo iruditzen zitzaidan zelan espazioa usteare bai mai honetan eta aurkezpen honetan, uste dugulako ere bai legatu oparoa usten diola mugimendu feministak Basauriko herriari eta datozen belaunaldiei. Testu inguru orokorra hau edo eginda, aurrekari zehatz batzuen inguruan aritu nahi nintzen. Hasteko, 2000 urtean berdintasun atala sortzen da hemen Basaurin, eta modu horretan ofizialki txertatzen dira berdintasun politika publikoak udal agenda politikoan. Zenbat proiektu jarri ziren martzan eta ekimen ere bai, eta horrek jauzi kualitatibo esanguratsu bat suposatu zuen. Komentatuko izuet orain zeintzuk diren berdintasun atalaren baliabideak eta bereziki zelan egiten duten prebentzioaren inguruan, bai. Orduan, egia da hor ikusten duzuen lehena emakumeen informazio zentroa berdintasun atala baino arinago sortu zela, 80. hamarkadan Basauriko emakumeen elkarteak jarri zuen martzan, eta, handik urte desentera, uste dugu 2002-2003 urtearen bueltan edo municipalizatu egin zela, eta behin ja emakumeen etxea zabaldu zanean 2012an, ona etorri ziren ere bai. Orduan, gaur egun egiten dutena da arreta juridikoa, eta, aholkularitza juridikoa eta arreta psikologikoa, eta uste dugu prebentzioaren 2. maila eta 3. maila horretan lan handia egiten dutela. Gero bestalde jabekuntza eskola daukagu, eta honek premiazko marko bat ematen digu, hainbat ikastaro, jardunaldi, eta antolatzeko, eta oso proiektu esanguratsuak egon dira ere bai prebentzioaren alorrean jabekuntza eskolatik. Beste alde batetik, 3. baliabide bezala, batera bikain hezkidetza proiektua daukagu, hau prebentziorako proiektu integrala da, bereziki gazte eta nerabeekin egiten dute lan. Eta gero, amaitzeko, sexu informazio bulegoa dugu, eta bai esku hartze eta bai kanpainen bitartez ere bai, prebentzioa landu izan da. Hau, baliabidei dagokienez, baina uste nuen garrantzitsua zala ere bai, beste proiektu zehatz batzuk mai gainera ekartzea. Bereziki aipatu nahi nuen iridebekatuaren mapa, proiektu hau 2002an sortu zen, okerrez banago beste udalerri batzuetan ere bai aurrera atera zen, eta horrek esan nahi du proiektua ez zela egin Basauri bereziki arriskutsuagoa zelako edo txarto eraikita zegoelako, baizik eta kontzientzia hartzeko eta prebenitzeko proiektu estrategiko bat zelako. Eta gainera momentu horretan berdintasun kontseiluaren helburuetako bat zan bebai jende gaztea hurbiltzea. Eta esan dezakegu proiektu horrek lortu izan zuela prebentzioaren alorraren barruan. Eta gero daukagu sindikatu arteko foroa, hau 2003 urtean kokatu behar dugu, eta dago bereziki lotuta gizonekin egin izan dan lanarekin. Sentsibilizazio jarduera ugari egin ziren, prestakuntza, jardunaldiak, eta 2004an
sindikalista batek erail zuen bere emaztea hemen Basaurin. Orduan, atalak eta berdintasun kontseiluak zuzenean jo zuten sindikatuen gana, bereziki gizonak antolatzen zirelako ere bai sindikatuetan, eta erantzunkizuna eta konpromesua eskatu zitzaien apur bat indarkeria matxistaren alorrean edo, eta konpromesu bat hartu zuten sindikatu guztiek, batzuk nabarmenago, beste batzuk baino, baina 2004tik gerora emakume bat erailtzen zuten bakoitzean, etenaldi bat egiten zuten lanean eta kalera irtetzen ziren, patiora edo danadalakoa, apur bat hori salatzera. Eta garrantzitsua izan zen gizonekin lan egite horretan. Egia da, nik momentu horiek ez nituela hemen Basaurin bizi izan, orduan Anabeli galdetu nion pizka bat aizu, eta zein momentutan hil zen, edo zer gertatu da horrekin, ez? Eta berak esaten zidan. Hasiera batean, zegoela horrelako lidergotza politiko oso nabari bat, baina gero denborarekin desegin zela, eta erantzunkizuna badirudi ere bai desegin zela, ez? Orduan momentuan ez dago aktibo, baina beti aipatzen dugu, uste dugu nahiko gauza berritzailea izan zela. Batez ere gizonen lanekiko dagokionagatik. Eta mapa hau egin nahi nuen, behan aurkitzen duzuen esaldiagatik, ez? Prebentzioan aurrera pausoak eman ahal izan baditugu da aurrekariak egon direlako. Ez gara txanpiñoi fabrika bat edo proiektu fabrika bat, ez? Osea, dena da prozesu baten ondorio eta baliabide ugari jarri dira martxan eta horregatik ere bai gaude hemen. Guazen orduan indarkeria matxistaren kontrako planaren inguruan hitz egitera, lehenengo indarkeria plana 2016an onartu zen, eta indarraldia izan zen 2017 eta 2021 bitartean. Hausnarketa oso sakon batetik atera zen plan hau, zergatik, berdintasun atalak ikusi izan duzuenez, hainbat ekimen zituelako martxan, hainbat baliabide, indarkeria matxistaren alorrean, eta momentua zen pizka bat guztiak ordenatzeko, eta bebai apostu bat egiteko gauza berritzaileak aurrera eramateko. Orduan, horrela egin zuten, definizioak asko pentsatu izan ziren, hildo estrategikoak zeintzuk bai, zeintzuk ez, zein orden jarraitu, eta horretan ibili ziren lankideak lan oso mamitsua egin zuten, eta amaiera edo emateko antolatu zituzten jardunaldi batzuk, aurkezpena egiteko, horgoian duzuen argazkia, jendetsuak izan ziren, eta gainera nik uste erkidego mailan izan zala plan sektorial, indarkeria matxistaren alorrean plan sektoriala izan zuen lehenengo herrietako bat, ez bazan lehena izan. Orduan, horre ere bai, sartu ziren hainbat gai, adibidez erreparazioa edo adibidez prebentzioa, igual orain arte beste modu batean lan egin izan dela, eta oraingoan indarkeria matxistaren kontrako planaren baitan sartu ziren, eta esan dakoa, nahiko berritzailea izan zen. Orduan, behin plana onartuta, oztopo nagusia esan aurrera zelan eraman. Baliabide teknikoen falta zegoen, eta hasierako urteetan, justoa da esatea ere bai, lidergotza politiko askorik esela egon. Hala ere, oztopoak oztopo, plana aurrera eraman zen, eta hainbat gauza ikasi ditugu bidean, eta gauza interesgarriak egiteko aukera ere bai eskaini digu. Planaren helburuak hildo estrategikoekin lotuta daude, lehenengoari erreparatzen badiogu, Basauri udalerrian indarkeria matxista prebenitzea da, eta hori zuzenean lehenengo hildo estrategikora bideratzen gaitu, ez? Sentsibilizazioa, prebentzioa eta kontzientzia hartzea. Bigarren helburua arreta integrala bermatzea indarkeria matxistaren biktima direnei edo izateko arriskua dutenei, zuzenean arreta integrala suspertzea eta ahalduntzea dago hildo estrategiko bezala. Eta amaitzeko, hirugarren helburua zen indarkeria matxistaren aurrean zerotolerantzia jarrera bultzatzea basauriarren artean, eta hildo estrategikoak jo zuen salaketa, memoria eta erreparazioaren bidetik.
prebentzioaren inguruan hitz egitera etorri garen ez murgilduko gara lehenengo hildo estrategiko horretan, eta honen helburua zen berdintasuna sustatzea prebentziotik, ez? Eta basauriarren parte hartze aktiboa bultzatzea bilatzen zen, indarkeriaren isiltasun konplizea hausteko. Hori lortzaldera, hainbat helburu espezifiko markatu ziren eta ekimen nahikotzu ere bai lurreratu ziren. Jarraian duzuen, infografia edo nik egin dut pixka bat kontutan izan da zeintzuk diren prebentzio maila ezberdinak, ez? Lehen aipatu ditugun 3 maila horiek. Ziur nago, beste begirada batek, agian beste salkapen bat egingo zuela, ez? Eta nik uste dut horrek ere lotura daukala lehen komentatzen genuenarekin, ez? Osea, batzutan lehenengo prebentzio hori, 2. mailako prebentzioarekin oso lotuta dagoela, non hasten da detekzioa, non hasten da arreta, orduan, nik uste dut sailkapenari baino gehiago erreparatu behar diogula ekimenei, ez? Eta, hau da, nire proposamen bat, baina hori baino ez da. Garrantzitsuena da zein ekimen aurrera eraman genituen. Kontatu behar dut ere bai, planaren metodologia oso parte hartzailea izan zela eta prozesua garrantzi handia izan zuela, ez? Osea, ez dela hainbeste helburua zer lortzen dugun amaieran, baizik eta bidean ikasten ditugun guztiak edo zein aukera aurkitzen ditugun eta hortik zer sortzen dugun, ez? Osea, prozesu hitzak beti dauka bere garrantzia gure lanean. Orduan, sailkapenarekin hasteko, lehen mailako prebentzioaren inguruan edo aritzen baldin bagara, hau da, indarkeria egoerak saihestea, urtero sentsibilizazio kanpainak diseinatzen ibili izan gara, bai azaroaren 25-aren bueltan, bai martxoaren 8-an, baita maiatzaren 17-tik, ekainaren 28-ra bitarteko epe horretan. Inoiz egin dugu ere bai apirilaren 26-tik ekainaren 28-ra, baina 3 kanpaina potolo horiek edo diseinatu izan ditugu. Batzuetan igual gaztei bideratuta, beste batzuetan emakume nagusiei, saiatu gara interseksionalitatea edo kontutan izaten, igual 100% oraindik noski ez dugu lortu, baina hori ez, bidean gaude eta egia da nahiko lantalde sortzailea izan garela beti edo eta saiatzen garela kanpainak urtero berrizten. Gero bai, beldur barik ekimena sustatzen indar asko jarri izan dira. Egia da, igual, azken urteetan, imaginatzen dut beste udalerrietan ere bai, igual antzeko zerbait gertatzen dela, ez? Apur bat flojotsuago dagoela, ez? Eta hor dagoela hausnarketa bat, zer egin, estrategiarekin, jarraitu, birformulatu, baina, edozein kasutan, basaurin martxan jarraitzen du, eta gainera hemen egiten duguna da sari banaketa lokala antolatu. Orduan, horrek aukera ematen du, gazteak hurbiltzeko, etxea ezagutzeko, hemen gure arteko elkarrizketa bat edo sortzeko eta positiboa izaten da beraiekin. Gainera, institutoetan lan egiten da, gazteria zerbitzuarekin, eta azkenengo urteetan ere bai, badirudi ezitzaile berri bat edo heldu dela herriko elkarte batetara, eta parte hartzen ari dira, hau gaztelaniaz esango dut, barkaidazu ez dakit euskera zelan esaten den, jóvenes con medidas de protección en activo. Orduan, oso lan berriztu, oso lan txukuna egiten ari dira ezitzaile honekin, eta bai, azkenengo 2 edo 3 urtetan saria eraman dute. Eta, maskulinitateen inguruan ibiltzen dira, eta, hau ere mai gainean jartzen dut, batean agertzen dira horrelakoak, eta, ze garrantzitsua denez, referentziasko pertsona bat izatea horrelako zerbitzuetan, eta konektatzea egiten dugun lanarekin, eta aurrera eramatea. Eta, lehen mailako prebentzio honen baitan edo, sartu izan nahi dut ere bai, ikasgeletan esku hartzeko edukietan presentzia gehiago eman zitzaiola indarkeria matxistari,
batera bikain proiektua birformulatu zen planaren arira, eta 3. eta 4. mailan DBH-en hasi ziren sartzen, baina bereziki indarkeria matxista eta heziketa sexualari dagokionagatik. Orduan jorratzen zuten bai ligoteoa, bai harremanetan zelan mugak jarri, zelan mugak adostu, eta nahiko proiektu interesgarria izan da, malen ere bai ibili izan hor tarte luzetxo batean gurekin, eta egia da urtez urte asko aldatzen dela, zentroetan ere bai dinamika desberdina delako, irakasleak ere bai asko aldatzen dira, eskidetza proiektuko erreferenteak ere bai alde batetik bestera dabiz, orduan nahien urte batean, zentru baten, superona da, eta lortzen duzu gero talde batera, eta bar, eta gero beste batean, urren urtean soaz, eta batean guztiz kontrako aurkitzen duzu, ez? Baina, hala ere uste dugu proiektuak oraindik zentzua daukala, eta garrantzitsua dela, horrelako eskidetza baliabide bat egotea berdintasun atal batetik, eta esku hartzeko aukera izatea zentruetan, ez? Gero, detekzioan lan egin eta seinale goiztiarren aurrean jardutea, hau da, 2. mailako prebentzio horretan, herriko gizarteragileekin bereziki jai eremuetan, eraso matxistei aurre egiteko estrategiak landu izan ditugu. Bidean gaude orainik, ez da erreza jai eragileekin egiten den lana, bolondresak dira, jaien testu inguruan lankarga pila bat daukate, eta momentu horretan prozesu bat abiaraztea igual ez dauka zentzurik, orduan gero saiatzen zara jaiak eta gero zerbait martzan jartzen, eta saia da, bolondresak direlako, berain bizitza daukatelako aparte, baina, horretan gaude, eta hainbat metodologia ezberdinetatik saiatu izan gara, ez? Prestakuntzak, aholkularitza, holan, norbanako aholkularitza edo esango dugu, ez? Jai batzordez jendearekin biltzen, ze behar dituzue, zuekin diseinatzen dugu gauza berezi bat, horretarako beti aukera izan dugu, eta oraindik bidean gaude, ez? Baina batez ere formakuntzak egin izan ditugu beraiekin. Eta noski jabekuntza eskolaren urteko plangintzan ikastaroak txertatu izan ditugu, bai autodefentza feminista, edo bai profesionalentzako prestakuntza saio bereziak, eta marko izugarria ematen du, ez? Azkenan jabekuntza eskolak bai hemen Basaurin 2003 urtetik martxan dago, eta igertzen da daukan ibilbidea eta daukan referentzialtasun hori ere bai, eta aukerak ematen dizkigulan polita egiteko. Barkaidazu ez dizuet lehen mailako prebentzio horretan proiektu oso garrantzitsu batean hitz egin, proiektu oso garrantzitsu baten inguruan hitz egin, eta da bullying matxista proiektua. Lehen planaren arira diseinatu egin zen, bullyingak abizena daukalako ere bai, ez? Orduan, batera bikain proiektutik oso lan handia egin zuten, irakasleekin, formakuntza eskaini izan zen, eta gero ikasleekin ere bai. Eta sortu zen, horrelako talde eragile bat edo instituto baten, proiektu pilotoa zen, eta egon ziren tartetxo batean gauzak egiten instituto mailan, eta ondo, badirudi eurek oso ondo barreratu zituztela edukiak, ze berehala ikusi zuten irakasle bat erasotzailea zela, eta hori gauzak zaildu ziren, gatazkak piztu eta ateak itxi, eta males. Baina, uste dugu bullying matxista proiektuak funtzionatu izan zuela, ze oso ondo detektatu eta identifikatu zuten. Así que hori esan beharra dago. Eta orain bai, 3. mailako prebentzioari dagokionez, errepikatzea saiestea eta kaltea konpontzea sustatzen duena, hor jarri dute Paz da Basauriko emakumen elkarteko kidetako bat, emakumen informazio zentroa martzan jarri zuena, eta arinago planifikazio zentroa ere bai, eta beraiekin eskarmentu handiko emakumeak direnez, eta elkarteetan asko mugitu izan direnez, lan handia egin dugu ere bai erreparazioaren inguruan, eta
puntu honetan ere hitz egin nahi nizuen bizirauleen taldeen inguruan. Ez dakit zuek ze esperientzia dituzuen beraiekin, baina bueno, hemen saiatu gara inoiz, lehengo indarkeria matxistaren kontrako planaren arira, bueno, hori baino lehen diagnostiko bat egin zen, eta bueno, diagnostiko horretan biziraule batzuk mai gainean jartzen zuten base garrantzitsua izango zen, horrelako talde bat sortzea, eta bueno, beraien arteko elkarlana sustatzea, eta bar. Orduan, bueno, elkarte bat sortu zen, eta berdintasun ataletik, laguntza guztia eskaini izan zitzaien, eta, bueno, gauzatxo batzuk eta ekimen zehatzak egin genituen, gero bebai arreta psikologikoa eskaini genien, eta psikologo bat kontratatu genuen beraiekin lantaldean eta egoteko, baina, bueno, handik pare bat urtetara edo esango dugu, igual gero batzuk gehiago jarraitu zuten, baina holan perfil basuan ze berdintasun kontseiura etortzen ziren eta ja ezer gutxi gehiago, desagertu ziren, ez? Eta hau ere, ekarri nahi nuen ona, ze batzuetan frustrazioa ere kudeatzen ikasi behar dugu, ez? Badirudi talde bat sortu eta betirako egon behar dela, eta ez, eta batzuetan biziraulen taldeekin kostatzen zaigu, ez? Edo behintzat nire esperientziatik hemen basaurin kostatu izan zaigu. Argi dago azkenean, beraiekin lan egiten duzunean zuzenean, indarkeria matxistak oso poso handia uzten duela bizitzetan, eta bizitza antolatzea biziraule bezala saia dela, ez? Askotan, kustodiekin kriston arazoak izaten dituzte, bilerak jartzeko oso zaila izaten da, umeekin gora eta bera ibiltzen dira zer egin beraiekin. Gero bestetik ere igual harreman edo bikote harreman berriak sortzerak orduan, igual patroiak errepikatzen dituzte, orduan bizirolen taldeko beste kide batzuk urruntzen dira, ez dira ondo sentitzen, eta horrak ere egon ezinak edo sortzen ditu talden barruan, eta gero bakoitza gotozela gure etxetik, eta naiz eta esperientzia haman komun bat izan, saia dela, ez? Maila politikoan antolatzea, eta bakoitzak daukala ibilbide bat ere horrekin, ez? Orduan, nik uste dut egin zuten ibilbidetzoa naiz eta laburra izan, garrantzitsua izan zela, eta ondo dago ere aipatzea, baina, bertan bera utzi zuten, azkenean beraien barne gatazkak edo zirela, eta orduan berdintasun ataletik hori ulertu, eta beti ateak irekita mantendu bueltatu nahi dutenerako, edo bebai aukera dago, ez dakit etorkizun batean, beste talde berri bat eratzeko, edo dana dalakoa, ez? Baina hori gauzak batzuetan hasi eta amaitu egiten direla, eta jazta. Eta ondo dagoela, edo behintzat saiatu garela, ez? Amaiera arte. Listo. Orduan, zelan pasatu ginen lehen planetik bigarrenera. 2021 bukatzen da lehengo plana, eta ez dugu jarraian bigarren bat egin nahi, eta hasten dugu sistematizazio eta ebaluazio prozesu sakona. Ikusi-makusi deitu zen, eta, hori, gure esperientzia begiratu eta gure etorkizuna margosten edo hasi ginen. Planaren helburuak markatu zirenean bi izan ziren, alde batetik Basauriko indarkeria matxistaren kontrako lehen planarekin hasitako bideari jarraipena ematea, eta gero bestetik datozen urteetako ibilbide horria izatea, ez? Eta proposamen berritzaileak diseinatu eta abian jartzea. Eta gainera, bigarren plan hau onartzen da 2024an, eta indarraldia da pixka bat 2024-2027, eta kointziditzen du diseinuak berdintasunerako lege berriarekin. Orduan, hori ere garrantzitsua izan zen, eta berdintasunerako legeak lehen aldiz jasotzen du indarkeria matxistaren arloan emakumeen elkarteekin eta emakumeen etxeekin elkarlana sustatu behar dela, ez? Orduan horrek ere aukera ematen digu Marienea berriz ere referentzia gisa erabiltzeko plan honetan, ez? Guk esaten dugulako eta legeak ere aitortzen duelako. Hildo estrategikoak mantendu genituen, hori sentsibilizazioa, arreta, memoria, baina laugarren berri bat gehitu genuen.
Ekarri nahi izan dut, bereziki, prebentzioaren inguruan ere bai, lan hildo estrategiko berri honek ere bai, zerbait esaten duelako, ez? Bueno, lan hildo estrategikoa tokiko gobernuaren konpromisoa jasotzen du, eta honek esaten du indarkeria matxistaren alorreko prebentzioaren ikuspegia zeharkakoa izan behar duela. Hori zelan lurreratzen dugu edo, udalaren plan estrategikoetan indarkeria matxistaren prebentzioa txertatu behar dela, bai plan sozialetan, bai polizialetan, hezkuntzakoan eta abar. Gero bestalde batetik, informazioa eskaintzen jarraitzea dauden baliabidei buruz, lehen aipatu dugu jabetuz adibidez, edo berdintasun atalak formakuntzak antolatzen baldin baditu, udalak konpromisoa hartzea eta informazio hori sail guztietara helaraztea. Eta gero horrek badauka bigarren zati bat edo kontratazio publikoarekin zerikusia daukana. Eta da, berdintasun irizpide sozial espezifikoak sartzea, ez? Hori gehiago kostatzen da, ez dakit adibide bat edo jartze aldera, demagun kultura arlotik, ez dakit, lizitazio bat prestatzen ari direla, ez dakit zein musika festivala kontratatzeko, ez? Irizpide edo valorazio irizpide horietan edo klausuletan, sartzen joatea prebentziotik egiten dugun lan guztia. Ez da erreza, horretan gaude, baina garrantzitsua da planak hori ere bai jasotzea eta ez joatea gu bakarrik gure ideiekin eta jazta. Eta hirugarren gauza da, jaietako dirulaguntzen oinarrien edukietan ere bai, berdintasun ataleko aholkularitza eta laguntza izango dutela beste atal guztiek. Sentsibilizazioa, prebentzioa eta kontzientzia hartze hildo estrategiko horretan, hau da, lehenengoa toki gobernuaren konpromisoa da, eta bigarrena oraingoan sentsibilizazioa, prebentzioa eta kontzientzia hartzea. Lehen egin dudan bezala, ezin ditut ekimen guztiak aipatu, ez doa inora eta gainera idatzita daude, oso ondo jasota eta aukera duzue irakurtzeko. Ekarri ditut oraingoan ere bai, berritzaileagoak direnak edo momentuan prebentzioarekin lotura handia daukatenak. Orduan, lehenengo hitz egin nahi nizuen behin eta berriro proiektuaren inguruan, zintzoa izateko, Mirenek deitu zidanean gonbidapena egiteko, pentsatu nuen, igual, ezer prestatu baino, igual, goaz denak behin eta berriro ikustera, nik egiten dute pasea, eta listo, baina gero pentsatu nuen, esaia, batzuk online konektatzen badira, ezin dute parte hartu, eta gero bai pentsatu nuen agian, hemen kide batzuk ikusita duzuela, orduan, sin más, aukera egongo da beste momentu baten ikusteko. Baina, ideia ona zen ere bai. Zer da behin eta berriro? Da bizipenezko esperientzia bat, non argi eta soinu ezberdinen bitartez, ibilbide bat proposatzen dugun, eta jendeak esenatoki ezberdinetatik egiten du ibilbidetzo hori, eta esenatoki guztiek daukate indarkeria matxistarekin zerikusi edo harreman zuzena. Esenatokiak dira haurtzarotik nerabezarora edo helduarora, bere bai, esan dezakegu, eta kontzientzia hartzeko oso proiektu interesgarria izan da. Hau Barakaldoko eizean jarri zuten martzan, ez behin eta berriro proiektu bezala, baizik eta, eurek beste izen bat erabili zuten, baina eta zituzten baliabidekin antolatu zuten horrelako ez dakit zelan esan, sala del terror, escape room, horrelako zerbait, eta guri izan ziguten, benetan interesgarria dela horrelako zerbait egitea. Orduan berdintasun atalak proiektua erosi zion agintzariri, momentuan agintzarik egin zuelako horren diseinua edo, eta gero bigarren indarkeria matxistaren kontrako planaren diseinuan berdintasun teknikari bat kontratatu zen, eta bera egon zen eduki guzti hauek agintzarikoekin batera lurreratzen, berdintasunan planaren barruan bebai pizka bat kokatzen, eta gainontzeko kideentzat ere bai oso lan interesgarria izan zen, eta aukera asko eman zizkigun parte hartzeko horrelako proiektu batean, eta azkenean bukatu genuen iaia guretzeko gauzak ekartzen, eta, en fin, proiektu polita da. 2023an jarri zen martzan,
Eta, bueno, baliabide faltagatik, 2024an ez da ezer egin horrekin, eta orain 2025an berpiztu dugu. Orduan, zentzu berezia dauka azaroaren bueltan, indarkeria matxistarekin lotutako proiektu bat delako, baina, bueno, ni orain lanaldi osoan nagoen neurrian, paseak egin alditut urtarrilean, maiatzean edo beste edozein momentu baten. Adibidez, institutokoekin, hemen 3 bigarren hezkuntzako zentro ezberdin daude, 3 edo 4, hobeto esan da, eta batzuekin bai egin ditugu paseak orain irailean justo jaiak baino lehen. Hemen jai potoloak San Faustoak urrian dira, eta bueno, interesgarria izan dabe bai esperientzia izatea beraiekin irailaren bueltan. 4. mailako ikasleak etorri dira, 12 talde guztira, eta bereziki interesgarria da, behin eta berriro ikustera datozenean egiten duguna da, kokapen txikitxo bat, testu inguru txikitxo bat, hemen Marienean, horrelare bai etzea ezagutzen dute, kontatzen zaie pizka bat, zer ikusiko duten, edo zeren inguruan ibiliko garen, gero, behin eta berriroko bizita egiten dut nik beraiekin, 30 minutukoa dena, eta handik aste batera eskuhartzak egiten dituzte klaseetan. Batera bikaineko profesionalak. Eta birpasatzen dituzte pizka bat, esenatokietan ikusietako egoerak, zerbait deigarria egin zaien, zerbait aldatuko zuten, pizka bat aste batetik bestera, tripetatik ere zer irtetzen zaien, zerbaiten inguruan pentsatu duten ala ez, eta, bueno, esperientzia aberasgarria izaten ari da. Orain azaroan pase irekiak antolatu ditugu, herritar orori zuzenduta, eta, bueno, badauka bere mugimendua. Nik ikusten dudanagatik, klaro, bere momentuan martxan jarri zenean, adibidez jabekuntza eskolako ikasle pila batek ikusi zuten. Baina, momentuko gauza oso berritzailea zelako, eta orain, horrelako publiko orokor bateri heltzea, igual kostatzen zaigu pizka bat gehiago funtzionatzen du, ikasle talde zehatz batekin. Edo, ez dakit, gurutze gorriak dinamizatzen duela talde bat, bakardadearen inguruan, eta eurek datoz ikustera. Orduan, gaude bebai horrelako mapeo bat egiten, eta publiko kautiboarekin edo esango dugu. Naiz eta hori guztientzat irekia dagoen nik ulertzen dut ere bai herritar bezala, asaltzen dizutela bizipenezko esperientzia bat indarkeria matxistarekin lotua dagoena eta dinozu, hombre. Pues igual. Arrastiko saspiretan. No apetece. Orduan, hori, guk mundu guztiari irekitzen diogu, baina konsiente gara, gaia mamitsua dela, eta igual gehiago funtzionatzen digula, talde bereziekin lan egitea. Orduan, hori da behin eta berriro, gero bestalde batetik daukagu batera bikain programa, lehen aipatu dizuedana, eskuhartzeak egiten dituztenak bigarren hezkuntzan barkatu, eta momentu honetan eskuhartzeak lotuta daude behin eta berrirorekin. Horretaz gain, azken urteetan egin izan dutena, izan da saiatu talde feministak sortzen institutuetan, tarteka existitu izan dira eta ibilbidetxo bat izan dute, igual martxoaren 8 testu inguruan antolatzen zuten zerbait institutuko patioan, eta, lan polita eginda, baina, lehen aipatu dizuedana, irakasleen errotazioa dela eta ikasleak ere batzutan, zentruetatik, irtetzen dira, edo zentruz aldatzen dute, orduan, hainbesteko aldaketa dagoenez, zaila da batzuetan ere hor konpromesu hori mantentzea. Orduan batera bikainetik egiten dutena da pizka bat urtez urte baloratu, baliabideak ere finituak dira. Orduan ez dago benetan dirua zentru guztiekin esku hartzeko. Orduan bakoitzaren beharren arabera edo egokitzen dute batzuetan esku hartzea, beste batzuetan indartzen dugu gehiago behin eta berriro, beste batean agian talde feministarenak zentzua dauka eta orduan horretan sartzen dira. Pizka bat esan behar dugu alakarta egiten dela batera bikainetik lana, bai uste dugulako estrategia berdina zentru guztiekin, igual, basauriko testu inguruan behintzat ez duela funtzionatzen. Eta aukera dugun horretara moldatzeko horrela egiten dugu.
Eta gero batera bikainek egiten duen beste lan oso polit bat da lehen hezkuntzako zentruetan patio inklusiboen inguruan diagnostiko lan polita egin dute eta diagnostikoa egiteaz gain patiotan ja eraldaketa batzuk egiten hasi dira. Bai. Eta bertan hezkuntza komunitate osoak parte hartzen du, ez? Irakasleak, ikasleak, hanpak, eta gero egia da, bideotxoren bat dagoela hortik interneten, ez? Eta polita da bereziki ikaslei entzutea, beraientzat zer suposatu duen, ez? Osea, batean lehen dena zen futbola, edo dena zen hormigoia, eta gogoratzen dut ume batek bideoan esaten zuela jolin, eske dena baldin bada hormigoia, jausten garenean min hartzen dugu. Eta zauria handiagoa da, orduan, dira horrelako gauzatzak dinosula, ze garrantzitsua den, ez? Beste kirol batzuentzako txoko bat edo sortzea, edo patioan berde gehiago jartzea. Horrek guztiak eraldatzen du, ez? Eta, ongizatea be hobetzen du. Gero, prebentzioarekin jarraituz, diru laguntzetan ere bai eskua sartzen hasi gara, nik esan behar dut, indarkeria matxistaren kontrako plana implementatzeaz gain, nagoela ere bai berdintasunerako barne plana implementatzen, orduan, denbora guztian elkartopatzen dira, ez? Eta, gauza batzuetarako oso interesgarria da. Orduan, honek aukera eman dit, adibidez, atal guztien diru laguntzak birpasatzeko eta proposamenak egiteko prebentzioaren testu inguruan. Egia da, bakarrik berdintasun atalean onartu izan direla. Baina, jazta, goaz. Hortze, sentsazioa da beti zure proposamenak heltzen direla pizkat garaizkanpo, ez? Dinozu, beti garaizkanpo. Ez da hori izango, ez? Osa, igual beste gauza batzuk daude hor atzean. Baina, edozein kasutan, berdintasun ataleko diru laguntzetan esku sartu dugu segia da norgehiagoka diru laguntzak zirela eta valorazio irizpideak pizka bat sarkituta zeudela, orduan, interesgarria izan da hoiek eguneratzea eta valorazio irizpideen artean sartu dugu emakumen elkarteren batek baldin eta prebentziorako proiektuak sustatzen dituen, horrek puntu batzuk ematen dizkiola, ez? Eta, egin genuen horrelako aurkezpen saio bat, berdintasun kontseiluarekin, eguneratze guzti hori azaltzeko, eta gero ere bai beraiek laguntza berri izan baldin badute, niego naiz beraiekin, esain beste igual proiektuaren erredakzioan, ez dago kit, ez? Baina bai pizka bat ideia garatzen edo estruktura antolatzen, eta, lantxukuna egiten ari dira, eta bada aurrera pausu bat. Eta prebentzioarekin bukatzeko, basatea jaietan jarraitzen dugula, jaieragileekin lan egiten, indarkeria kasuetarako protokoloa daukagula, gure kasuan da, erasoak gertatzen baldin badira, salaketa koordinatua antolatzen duen protokoloa. Hori da duguna, eta urtero biltzen gara jaieragile guztiekin, errepasatzen dugu, ikusten dugu zerbait eguneratu behar den ala ez, gero aparte formakuntzak eskaintzen dizkiegu, eta sortu ditugu dekalogoak, txostenak, pegatinak, gauza piloa. Zaila da, eta batzuetan errepikakorra ematen du, ez? Beste behin ere azaldu behar dugu zer den indarkeria matxista eta zeintzuk diren eraso motak eta ze testu ingurutan eman daitezken eta zeintzuk diren erantzunkizunak jaieragile bezala eta zeintzuk ez? Ze beste batzuk instituzioarenak dira edo herritarrenak. Naiz eta errepikakorra izan, horretan jarraitu behar dugu eta iazta, eta azkenean piko ipala zerbait lortuko dugu, ez? Beti urtero agertzen da norbait dinozula, begira, ze fitxaketa ona, ez? Honek ulertu zer esan nahi dugun, bidean goaz. Hortik urtera aldatzen da eta berriz hasieratik, baina, hori ze. Zeintzuk diren zailtasunak eta erronkak, uste dute hasieran komentatzen genuela, ez? Berdintasun atalen lidergotza aitortzea,
naiz eta berdintasunerako lege bat daukagun, berdintasunerako legea nahiko blandoa edo dela esan dezakegu beste atal batzuentzat, orduan, batzuetan nik bai faltan botatzen dut lidergotza aitortze falta hori edo, ez? Osea, badirudi zuk gauzak esaten dituzula, basuri horrela iruditzen zaizkizulako edo berdintasun atalean horrela pentsatu dituzulako eta benetan guri teknikoki ere bai, aitortza bat eman behar zaigu, ez? Eta beste gauza batzuetan, beste atal batzuek eraman dute zer esana, eta honetan prebentzioan bereziki berdintasun atalak badaki zer egin behar duen. Egia da, lidergotza izatea ez duela esan nahi, gero danean egon bargarenik, ez? Baina bai lidergotza edo bai behintzat begirada orokor hori guri aitortzea. Gero, mai gainean jarri nahi nuen ere bai, prebentzio lanari jarraipena emateko zein baliabidekin gauden lanean, eta zeintzuk diren lan hau egiten dugun langileen baldintzak. Lehen aipatu dizkizuedan hainbat proiektu edo azpikontratatuta daude, edo enplegu planen bitartez aurrera eraman izan dira, ez dakite estatu itunaren diru laguntzaren menpe egon dira ere bai, eta batean hori desagertu denean aiba zer gertatzen den proiektu honekin, kasu honetan bai planaren implementazioa programa bitartez kontratatuta dago, orduan baldintza hauekin zaila da prebentzioari jarraipen bat ematea, eta uste dut foru honetan ere bai horrelakoen inguruan hitz egitea oso garrantzitsua dela, ez? Osea, baliabideen falta somatzen dela, nik badakit basaurin, langile asko gaudela, baina mugimendu nahiko dago ere bai, ez? Eta azkenean berdintasun ataleko teknikariak ezin du hau guztia eraman. Ezinezkoa da, jende gehiago beharrezkoa da, baina jende hori baldintza honetan eukitea, ez? Eta, nik beti esaten dut, badakit ez dudala mina batean lan egiten, administrazio publikoan nago, kriston espazio polit batean, hotza daukadanean bero gailua jarri dezaket eta bero naizenean aire girotua, baina baldintzak hobetu behar ditugu. Osea, ezin gara hainbesteko rotazioan ibili, hainbeste bueltekin, garrantzitsua da lan desente bat egin nahi baldin badugu. Gero, biktima perfektutik urruntzen diren kasuak ondo hartatzea garrantzitsua da. Ez dut esango berdintasun atalean ondo egiten dugula beti, ez da horrela, gauza askotan seguramente patinatzen du ere bai, baina beste atal batzuetara zoazenean hor ikusten da, ez? Osea, biktima estereotipatuarena eta biktima hortik irtetzen den guztia zaila dela, erantzukizuna non jartzen da, zelan prestatzen den interbentzioa, eta garrantzitsua dela bai prestakuntza eskaintzea horreri. Eta, nik uste dut zailtasun nagusia edo dela zelan pasatu ekintza positibotik zeharkakotasunera edo transbertsalitatera, ez? Berdintasun ataletatik udaltzail guztien ardurara, zelan salto egin, ez? Bidea egiten ari gara. Eta erronken inguruan, interseksionalitatea jarraitzen du izaten erronketako bat, inorrez hastea eta emakume guztiengana heltzea, eta gero indarkeria protokolak osatzen dituzten eragileekin ere bai elkarlana, ez? Lehen Malenek aipatzen zuen, azkenean batzuk lan egiten dute VG, beste batzuk VD. Batean, basauriren kasuan, indarkeria matxistaren protokola da hori. Indarkeria matxistaren protokola, baina gero hori lurreratuta konturatzen zara, batek hori bakarrik hartatzen duela VG eta besteak VD. Orduan, goazen terminologiaren inguruan hitz egitera, gauzak ondo definitzera, eta prestakuntza bermatzera. Bebai konturatzen ibili gara azken aldian asko esaten dela, ez dakit nor espezializatuta dago indarkeria matxistan. Bai. Baina zelan dago espezializatuta,
ez daitela izan bakarrik hitzekin, baizik eta ez diotzut dena dela formakuntza bizitzan, ez? Baina bai formakuntza, bai ibilbidea, bai sentsibilizazio bat, bai jarrera bat, indarkeria matxistarekiko, hori da benetan espezializatuta egotea, ez? Eta ez soilik esatea. Orduan hor, oraindik lan handia daukagu. Eta gainera bai protokoloetan dauden eragile guztiak ondo ulertzea, zer den prebentzioa, zer den detekzioa, zeinek egiten duen, zelan antolatu gaitezken, erronka. Eta gero Anabelekin kontrastatzen nuenean pizka bat aurkezpena edo, berak esaten zidan ere bai, igual interesgarria esala proiektu pilotoen inguruan zerbait kontatzea edo behintzat galdera hor mahai gainean jartzea, ez? Proiektu pilotoak igual funtzionatzen dute, baina gero baliabide falta dagoenez, bertan bera gelditzen dira eta ez dakigu ze jarraipen izango zuten. Ona, txarra edo zer. Orduan ondo gongo zan, noizean behin behintzat proiektu piloto bat aratago joatea, ez? Eta ikustea, benetan asmatu dugun, ez dugun asmatu, eta baliabideak jartzea horretarako. Así que horixe, nire aldetik amaituta, eta hor txertatu dizuet. Irudi hau, azken aldian, oso presente daukadan esaldia delako, ez da nirea, Gorka Urbizuren abesti batena da, teoria bat, okerrez banago, eta esaten du gauzak ez direla horrela, gauzak horrela ze daude, eta ez da gauza bera. Eta horrekin bukatu nahi nuen, ez? Batzuetan badirudiela, eske horrela egin izan dugu, edo gauzak horrela daude, horrela egongo dira, edo horrela egongo dira, baina nik eraldatzearen aldeko apustua egin nahi dut, eta hortik abiatzen dugu hemen ere bai gure lana, horretara animatzen zaituztet zuek ere bai, eta eskerrik asko. Bai, esker.